Maitea, aurren aurkako bitarteko jainkoa zure gizarte, politika, hezkuntza eta erlijio egoera errespetatuz, zuen aurkako, mezuak ikusi ditut, irakurri ezazukon kontzentratuta adimena, eta erabaki zer egin, IF zure erabakia dea botateo zaborrak, ez egin arte, delako, ia emekiet ziurtzuk izango ite desperet libilaketa, baina, duzu aukeratutako mezuak errespetatzeko zetau egin ondo esan dut eta errespetua guztiak. Eta merki merezi duzun almikti jainkoaren begira jakin izan behar ditugu gutxien aurrean egin beharreko mesaga guztiei. Eta, gainera, gure aita erabiltzen dizu begira bidea zure esku seguruari. Saskaldearekiko errespetuarekin begira jainkoaren zerbitzaria milurte. Berrirako opari bat da edo Etiopiako egutegiaren arabera. Urte berri bat oparituko da giza aurrak ikusi ireki zure begiak eta belarriak entzuteko eta ikusteko zure datozen destinoa. Bsemabe uel edu hemen efesek edusea adu amelakamen. Dialekte amarikoa begira beteko zuen jainkoa ikusi gabeko aldi honetan estalitako bekatu honetan. Zu, gizakiak, entzun zerretorriko den jainkoa alguztidunak zure datozen patuari buruz. Urrengo orrialdeetan, arnasa hartzen duen jainkoa alguztidunaren gure helburu patuari, buruzko mezu osoak aurki ditzakezu gizapatu bakoitzari buruz bere azken erabakia eta epaia entzuteko interesa baduzu, mezu berri nagusiak irakurtzen hasi aurretik irakurri honako hitzaurre hau, bat jainkoa alguztidunak bidalitako mezuak irakurtzea erabaki aurretik, gutxienez. Fedeak zer esan nahi duen jakiteko eta mezuak hautemateko ere eduki beharko zenuke, fede pixka bat izan behar duzu, bi pertsona adeitsu, zintzo eta zintzoa izan behar duzu gizaki guztietara hurbiltzeko modu guztietan, bizitzeko modua ulertzeko, batez ere jainkoa alguztidun fedean sinetsiz, hala izan behar duzu, datozen infernutik ies egiteko, ahalguztidun jainkoa alguztiaren eskuetan jarri beharko zenuke. Hiru guztiz galdutako, mundu honetan, mezu hauen agerpenak sorpresa sortu zuen gutxi batzuentzat, baina baita jende asko galdu dutenak demonizatutako mundu honetan ere, mezu hoiek divertigarria eta barrea izango dira, lau hainbat jendek galderaren bat planteatu dezakete, zergatik ez dute mezu hauetaz entzun hiru eta hiru urte hauetan guztietan, horrelako gizonak zintzoak dira, benetako egia ezagutzeko irrikaz erakusten. Du, galdera zintzo honengatik ziurtatu nahi dut nire ahalegina egin dudala herri guztiei mezu hoien berri izateko enuen. Mezu osoa eman kezkatuta gobernu guztiek eta nazioarteko erakundeak, bezala, Nazio Batuen, EBE, Erresuma Batua, AEB, Txina, Errusia, Frantzia, Alemania, Brasil, Indi, Norvegia, Japonia, eta Ego, Afrika, Australia. Egipto eta bi urte baino lehen 17 mezuak ere eman nituen beren enbaxadoreen bidez 17 estatu buruei pobreak naiz eta jainkoa alguztidunaren seme eta morroi gaiztoak zer egin dezaketonen gainetik, zure gobernu fidagarriari eman nion, ezagutzera ematea, haien erantzukizuna izan behartzen, baina ez zuten egin bezala espero zuten moduan egin gogoratu giza mota guztiak. Zergatik ez izuten zure autetxiek esan zure patua mezu erabakigarriak agertzea, nire ustez arrazoia da, gaur egungo buruzagi guztiak deabruaren zerbitzari demonizatuak dira, jainkoaren gizon zintzoak diruditen arren, egia esan, ez dira, beren aurpegia deabruari, nagusiari zerbitzatzea da deabruaren gatik, egiaren alde lagun dezakeen guztia edukitzen. Dute, nor da zutik pertsona bakoitzak egia gaur egungo munduko liderrak direnek deabrua interes zerbitzatzeko etsaia da beraz. Zure eskubidearen berri eman zuten informazioari eutsi zioten. Bostaien sortzailea ezagutzen eta errespetatzen ez dutenak jainkoa alguztiduna. Jainkoaren hitzak adimen tristea emango diola esaten duen bezala. Hori da gaur egun ikusten ari garen egia seilurreko nazio guztiek arrazoiak behin pentsatu eta ikusi besterik ez dute egiten. Zure aurrean daudela, gure garaiko politika, erlijioaren eta munduko erlijioen buruzagiek, demokraziari, buruz asko zeren egar egiten dutela ikusten duzue,
Demokrazia maskara hau estaltzen dute eta gizakien guztiaren defendatzailea balira bezala esaten dute, nonaizin eta zin egiten dituzte. Agintzea giza eskubideen zaindariak direlako orduan, hitz hoiek eskrituran egin aldira eman diezaiokezu lekukoa ez dut. Uste, zure heriotzean, zure bizitza aseguratuta agintzen dizute suntxik eta mota guztien bidez, lana galtzen duzunean promesa bat ematen dizute, baina lekuko gisa, aberastasunak berreskuratzen dituzue. Gizon aberatsen zaindari ere badira berriz ere buruzagi erlijiosoengana heltzen garenean, gauza bera egiten dute, munduko buruzagiek egiten duten bezala erlijio buruzagi hauek, jainko, ahalguztidunaren benetako morroiak badira, esango zenute zergatik zoazen galdutako bidean eta, gainera, jainko ahalguztidunak erabaki zuen zure etorrerako, patua eta patua zein diren, baina ezin dute, deabruen morroiak ere mundu honetako ezagutza, boterea, gutizia eta diruaren gandik itxutuak direlako, beraz, nola esan zezaketen salvazio bidea, mezu hauek agertu ondoren, ia buruzagi guztiek egia ezkutatzen dute eta mezu hoien banaketa defendatzen saiatzen dira datozen infernuko, krisi ekonomikoaren, krisi ekonomikoen, hondamendi naturalen, diru silgarrien, eguraldiaren berotasuna, sintomak ikusten ari zarenez, argi utzi zuten zer egingo den mundu desarmatu honetara, zortzi ikusten ari zarenez, mezuak idazteko kalitatea eta ordena gramatikala ez dira, onak, baina mezu guztiei puntu guztietan arreta jartzea gomendatzen dizut 9 hainbeste eremu erlijioso oztopo bat jartzen saiatzen ari dira mezu hauen banaketan, baina gauza bat esan nahi diet, hemendik aurrera argudio gehiagorik ez, denbora gorrotoa zure ilunpeko agintari ilunak bizitzeko modu demonizatuak egiteko lortu litekeen gauza, bakarra mezuek esaten dutena eta zure datozen patua erabakitzea izango da mezu hauek ez diren inoren aginduz baizik, izen bakarra alako betean jainkoa sortu zuen jainko bakarraren aginduz baizik, 10 mezuak epaitu aurretik, irakurri, ezazu bihotzez eta gogoarekin eta behin eta berriz, guztiok lekuko dugunez, mundu osoa suntxiketa eta suntxiketa erabateko eta osora sartzeko zorian dago, jainkoa alguztidunaren eskuaz zigortuz. Beraz, beharrezkoak diren sintoma guztiak ikusgai bilakatu dira, krisi mota guztiak eta hondamendi natural mota guztiak suntxitzeko indar osoa ikusi gabe dagoen infernuaren seinaleak dira, beraz, hobeto entzungo duzu zeure autosegurtasunagatik, ahazten baduzu, zure esku dago, gaizkia ongiaren gandik bereizteko sortua zara, jainko alguztidunaren erabaki guztiak zure aukera pertsonaletan oinarritzen dira, gaur egungo belaunaldiak zorionekoak dira, aholkatu, egin baitira, damutzeko era ugarirekin baina gizakiak ez zuen sekula urrezko aukera gisa hartu, baina horren ordez, bere bizkorra eman zion bere sortzailearen, maitasunari orain azken txampona iritsi da, denek erabaki behar dute, mezuek dena jartzen dute zure aurrean, beraz zure esku dago zure datozen patuaren ezkutuko egia irakurtzea eta ezagutzea, ona irakurtzea eta erabaki, nahi dut mezu bat gizatipo guztira azaroaren 7 emandako, 1948 Etiopiako egutegia OR azaroaren 15 emandako, 2006 Europar aro amezu hau lehen erabakia dea, lore urdina lortzen dea, oharrak irakurri arretaz mezuak besteei ematerakoan orrialde guztiak eman behar, dituzu ezkendu edo gehitu erreforma, egingo bazenu zigorra jasango duzu eman aske, zuri egin bezala, borondatez ematen dizutenek, zure gastua soilik onartu dezakete, fax, posta, kaleratu interneten, webgunean, inprimatu aldizkarietan, egunkarietan, jarri irratian, telebistan edozein komunikabidetan mezuen aginduen arabera inoiz egiten ez dutenentzat, aginduen zerrendatik irakurri behar duzu zer nolako zigorra jasango duten, inori ez zaio eginkizun polita egitea, ez da eliderra, ez gizabanakoa, bere zintzotasunez eta damututako egintzaren arabera neurtzen dira egintza on guztiak bitxikeria xume batetik abiatzen dira, irakurri ondorra,
izango dut 1988ko azaroaren 7an, Etiopiaren egutegia giza eskola guztietako arduraduna erabakiaren trebetu guztietan dago aldu ditugu orainak eta eskerrik asko izentzure krista, abeube bikoitza NLDMNFS ekidusa adu amelak. Jaurlaren jauna bere izen sakratua goraipatu eta ore egiten du amen aukera ematen dibe eskerrik giza mota guztietako jendea guztietan etxe bizitza sortzailea fora urpegiak lurraren, zuentzat, hizkuntza, toki, kultura desberdinekin bizi diren zuentzat, eskualde, estatu, kontinente eta planeta guztietako leku guztietan bizi zara, mezuak bideratu eta zuregana iristen dira dutenek, munduko nazio liderra, eta dutenentzat erlijio erakunde desberdinetako liderrak, predikatzaileak, antolatzaileek isa eta aita bezala, daude, ikertzaileak, filosofoak, armadako komandanteak, erregeak, nazioarteko erakundeetako buruak zaretenok, Amerikan, Babilonia, batez ere, Amerikan, Babilonia, eta bere adulterioa eta bekatua Europa, Asia, Arabia, Latino Amerika, Afrika eta guztiak barne direla gobernatzen duzula pentsatzen duzuen okaebak zure maisua zerbitzatzeko sortu diren estatuei. Fortzaretenok jainkoa alguztidunaren semeak jainkoa alguztidunaren fede eta maitasunagatik erronka handian daudenak, materia betean nagoen barruan izpirituak. Mugatzen nau, sabela ez duen ardoa bezala ikusten da botila berriak bezala lehertzeko prest dago hitz egingo dut, freskatuta egoteko Espainiak irekiko ditut eta erantzungo diot lana 2032, 2018, asten aipatu almirti jainkoari, ondorioz me jarritako betearaztea du, entzun jainkoa alguztidunaren mezu hau igorriko dizut jaunarekin eztabaidatu nuen eta gogoarekin enuen hitz egiten, Jonasek, egin zuen bezala baina jaunaren borondateari eutsiz, ezin dut gehiago joan beraz, ezin dut ingeldiarazi edo aurre egin, triste nagoen arren, lurreko gure planetaren etorkizunaren patua kontatuko dizuet bere aginduak bete behar ditudalako, abisu honetan eta jarraitzen den epaitegiaren, aurkatu zaitez ezagutza hain txikia naiz pertsona bekatu bat naiz, nire eguneroko bizitzan ezer ez duena, Etiopiako herritarra naiz, beti munduko herrialde txiroena bezala aipatzen duzu, mezu honek lauzati ditu, lehen gure aro modernoko jakintxuek, gobernadoreek, predikatzaileek, bekatarien maisuek, adulterioek, sodomitek, hiltzaileek, lapurrek, jendearen etxai suntxituak oro har, deabruaren semea eta zerbitzaria lanean ari dira egun eta gauetan, ahalguztidunaren jaunaren legeak eta aginduak suntxitzeko mezu hau gure garaiko sugeak dira, bigarren hau mezua nor kantolatzen dira dutenentzat da, katoliko, protestante, ortodoxoen, Anglikan eta gainerakoa, nor dira kristautasuna izenpean instituzionalizatu bezala erlijioa babespean hirugarren for guztiak direnek beti planeta honetan estalita grabe bekatuak ondorioz jasaten dutenak. Laugarren aumezua Etiopians da eta bere buruzagiek. Patua datozen oroar, mezu honetan mundua eta nazioa bekatu eta delitu handietan zigortuak eta epaituak izango dira bere sustrai sakonen krimenengatik eta bekatuengatik epai hau entzuteko, eta zigorra jakiteko, prestegon edo ez, baina zure esku dago eramango zaitu zure deabru nagusia, zure ezagutzak, zure aberastasunak inoiz ez dizu salbatzen mezu hau bekatariei heriotza agindua esango diela uste da. Jainkoa alguztidunaren, gizon zintzo eta adeitsuentzat, haren ahots juzgagarria, bere amatasuneza eta bere zaintza entzungo dituzte, abatan aipatutako entzat hau da mezua, zabaldu belarriak eta begiak eta entzun, lehen orgara hemen bizigaren guztiak jaunak hitz egin eta agindu zizun larun bata mantentzeko, ohoratu aita eta ama jauna zure aurpegi gisa mendian suaren erdian, jauna eta zu artean nengoen garai hartan jaunaren hitza erakusteko beldur izan zinen sua eta ezen igo mendira, esanez, bigarren jauna naiz, zure jainkoa, Egiptoko lurretik atera zintuzun esklabutza etxetik hirugarren ez duzu beste, jainko bat nire aurrean laugarren ez duzu ezuretzat inolako graben irudia edo edozein bezalatza ezeren gainetik zeruan da, edo lurra da azpian edo lurraren azpian uretan da, bostgarren ezaitez,
Zure burua makurtu haien aurrean, ez erbitzatu, niretzat, jauna, zure jainkoa jainko jeloskorra da. Gurasoek gorroto nauten hirugarren eta laugarren belaunaldiko aurrengana bisitatzen. Seigarren eta maitatzen nautenen eta nire aginduak gordetzen dituzten milaka erruki erakutsiz. Zazoigarren ez duzu alferrik hartuko jaunaren jainkoaren izena zeren jaunak ez du eutxiko farrai ezazu larun bateko eguna santutzeko, zuen jainko jaunak agindu dizuen moduan. Gure adinetako bekatari harrigarriak, nortzara azken finean diotxazu, jauna alguztiduna arro beterik zaudetza, fidatu zure naia onduzu, eta jaun guzi hautzikeria duzu, nork edatu eta, sortu du lurra eta zerua, hautsa, azken finean nortzara zu zure sortzailea barre eta iraintzen ari den sugearen semeak, nortzara zu hoiek guztiak egiteko zure bada arnasketa, sudur egon itxi, berehala hil egingo zara orduan, nortzara zu gogoratu besterik ez dago, hautsontzi bat zara eta ez duzu ezerra alguztidun jaunaren aurrean entzun ezazu jaunak esaten dizuena, nork neurtu du bere eskuko zuloan ura eta zerua Espainiarekin topatu du eta lurraren hautsa neurri batean ulertu eta mendiak pisatu ditu eskalan eta muñoak orekan, nork zuzendu du jaunaren izpiritua edo bere zinegotzia izateak irakatsi dion orekin aholkatu eta nork agindu eta irakatsi zion epaiketaren zinetan eta irakatsi zion ezagutza eta erakutsi zion bidea. Ulertzea horra, nazioak ontzi baten tanta gisa daude eta saldoaren hauts txikia kontatzen dira. Ara non uarteak hartzen zituen eta Libano ez da nahikoa erreetan, ere piztiak nahikoak dira erretako eskaintza egitekoaren aurrean nazio. Guztiak ez dira ezer, harentzat baino ezer gutxiagorekin kontatzen dira nori zuzenduko aldiozu jainkoa edo zer antzekotasun alderatuko duzu zurekin Isaia 40:12-19. Arestian aipatutako jainkoa alguztidunaren hitzaren gatik. Zer, nolako erantzuna duzu ez duzu ezer esateko, baina zeure burua jainkoaren gainetik egintzenuen zure ezagutzan oinarrituz zure burua erabaki edo debekatzaile izan zenuen jainkoaren hitza ahaztu duzu. Bere hitzaren ordez, zure legeak eraiki zenituen jainkoa alguztidunaren. Hitza ezabatu zenuen zure legearen arabera ordeztu zenuen garbitu arro ikustea izan datza. Zure arrakasta enpresa eta jakinduria ere egin duzu Almighty jainkoaren existentziaren uko egiteko. Beraz, ikusi gabe dago, etorkizunean ezin da ikusi eta ez entzu bezalako bekataririk ikusi jainkoa alguztidunak ezan. Du agintzen jainkoa dena jauna, Abrahamen jainkoa, Moises jainkoa, Elias jainkoa, Paul jainkoa, Jonas jainkoak, ezuen agindu duzu ezaldu honela esan 10 hamarkadako komandoak. 8. eta Goroldioek Israel guztiak deitu zituzten eta esan zieten, entzun, o Israel, gaur egun zure belarrietan hitz egiten ditudan estatua, eta epaila, ikasi ahal izateko eta gorde eta egin ditzazun gure jainkoaren jaunak itun bat egin zuen gurekin Oreben jauna ez egin gure aita itun hau, baina gurekin, naiz eta guri. 9. baina 6 egunetan lan egin eta zure lan guztia egingo duzu 10.-7. eguna jaunaren, zure jainkoaren larun bata, ez duzu inolako lanik egingo, ez zure semea, ez zure alaba, ez, zure gizonaren, morroilak, ez zure neskameak, ez zure idia, ez zure ipurdia, ez zure abererik ez edozein, ez zure ateen barruan dagoen ez ezaguna, zure zerbitzaria eta neskame zerbitzaria zu bezala, 11. eta gogoan izan Egiptoko zerbitzari bat izan zarela, eta zure jainko jaunak handik eskuz, eta beso luzez jaso zaituela argatik agindu dizu jaunak, zure jainkoak, zure duela egunagian luzea eta ondo joan daiteke zurekin lurroien artean Lord zure jainkoa ematen dizu hori, ez duzu hilko ez duzu adulteriorik. Egingo ez duzu ere lapurtzen ez duzu ere zure auzokoen aurrean gezurrezko agintzarik emango ez duzu zure auzoko emazterik ere desiratuko, ez duzu zure bizilagunaren etxea, landakoa, edo bere gizonaren morroia, hiri bat edo astoa ere ez, edo zure bizilagunak Deuteronomia 5:21 goian aipatutako agindu hauek gure jainko. Ahalguztidunak aginduta daude baina ukatu eta baztertu egin zenituen adulterioa betebe hartzu zena duzula eta legalizatu zenuen, eta praktikan jarri zenuen sodomismoaren,
Ekintza gorrotoenak ere landatu dituzu berriro, Elizarekin egiten zenuena baino urrunago errutinaz praktikatu zenuen emeek ere gauza bera egiten dute emakume gotzaina egin zenuen, jainkoa alguztidun bat hautsiz eta baztertuz, 11 mandapoak aginduko ditu, horrek ez du hiltzen, ez diozu sekula balio bat eman, beraz, boterea, aberastasunarengatik, hiltzen ari zaren eta oraindik hiltzen ari zaren negozioagatik, pertsona bat edo bi hiltzeaz, ez ara sekula asetzen, beraz, hiltzeko egarria asetzeko, arma nuklearrak bezala suntxitu dituzu arma suntxitzaile gehienak beraz, milioitan hiltzara hiltzeko artea ikasten ari zara, zure arbasoek adreal izena zuten deabruari hiltzen ikasi zuten atzo pertsona bat abeal hiltzen irakatsi zenuen baina gaur milioika hiltzeko artea ezagutzera eman zaitu denok lekuko dugunez, nuklearrak, biologikoak, kimikoak, neutroiak, jetak, bombak, tankeak, artilleria eta misilak pilatu. Zenituen egia esateko nork daki ezkutatu zenituen armen kopurua jauna eta deabrua zure nagusia guztiek pilatutako arma hoiek, hil eta oraindik dira botere, aberastasuna, ospea, eta abarril. Ez erabili hauseda bakoitzak hautsi eta azten duen 10 mandamentuen artean. Taktika eta sistema ezberdinekin giza mota lapurtu eta tramparik ez eman lekuko faltsurik. Testigantza jaunaren agindu hau gizon eta emakume guztiek ahazten dute beti egunero gezurretan gainera. Gizon eta emakume guztiek arte gezurretan. Ikasten dute buruzagitza. Gobernari orok gaitasun gisa hartzen du. Diplomazia artea gobernatzen duten pertsonak gobernatzeko eta iruzur egiteko sistema gisa erabiltzen dute. Maite ezazu zure anaia zeure burua maite duzun bezala agindu hau guztiz debekatuta dago eta ezabatu eginda horren ordez, anaiaren gauzak eta emaztea harrapatzen ditu. Aita eta ama aita horretu komando hau ahaztutako egitekoa ere bada errespetatu beharrean, berak desorekatzen dituzuen edo zuen euren arbasoen epaileek eta bere patua erabakitzen. Beatu larun bata inork ezuen agindu hori ikusi. Ordurako aginduak ere baztertu zituen ez ezazu deitu zure aitaren izenerako ezertarako agindu hauek ezabatu egiten dira jainkoaren izenaz gezurrezin egin beharrean. Azkenean jaunak, agindu zuen, ez urtzen beste jainkorik honekin jeloskor nago eta haserre biziz beteko naiz agindu honek ez zuen sekula gizakiaren beldurrik izan, baizik eta gizakiak bere jainkoak sortu zituen, dirua, ezagutza, ohoreak, idoloak eta boterea gupidagabekeria hoiek guztiak bere jainkoa bihurtu ziren. Gizakiak ez zuen sekulan urtzen bizitza jainkoak agindu zuen moduan. Dirua, ezagutza, ametsak egiten ditu. Bi hoiek bere bizitza aseguru bihurtu ziren. Bere ezagutzan eta diruan oinarritzen da, Almirti deitzen zuen jainkoarentzat besterik nahi Kristian eta bere beste desira nagusia aitzakia gisa antza. Zuen jainkoak galdetzen bere sinadura, baino ez bestea da egindako bereak borondatea, Almirti jainkoak ez du bere oztopatzeko behar orokorra bizitza axola zer garen gaur egun lekuko goian aipatutako errealitatea da, lehen jakinduria jainkoa alguztidearen beldur da hori lorden legeak praktikatuz mantenduz, errespetatuz, eta aldatuz soilik ager liteke hori horrela izan dadin, gizakiak bere bihotzetik, burutik eta arimatik sinetsi behar du, eta gainera, praktikoa egin behar du eta jaunaren legeak bete behar ditu, baina benetakoa da, ez dago inor egiteko, erabiltzen, jainkoaren aginduen arabera beraz, sugeak mundu osoa bekatuen itsasoarekin ondoratu zenuen intzati guztiako efelurra bekatua zen errege, sin bustitako egon, ohore gisa ikusten da, ongi jantzten zarenean pertsona, bikaina iruditzen zaizu, botere egoeran ikusten zaretenean, egiazko epailea zara baina hilerria kanpo aurpegia ainda ederra, eta bere barne dago desintegrazioak, ezurrak beteta, te ermites, gauza bera gertatzen da barruko gehienetan zure iria, ederra eta zoragarria denez, ez du ezertarako balio, barruan bizi direnak sugeak eta animalia basatiak dira gertaera honek direla eta, lurraren atxe gure etxeko ezin izan ahal izateko zu eramango, erta ezazu airean,
lurrean, itsasoan, zure bekatuak hori guztia betetzen zuen lekuan lurraren aurpegi guztietan zure aita deabruaren eskuak eta estali egiten zuten ez da lekurik geratzen orduan. Nola atera zitekeen beratzen duen bekatu honetatik inoiz ez egin alduzu, ez? Ez dagoeneko zure portaera bihurtu delako suge bakoitzak beste suge bat ematen du, sugeak zarete naiz eta gizaki gisa sortu zure betebeharra eta ekintza sugearen berdina da. Jauna alguztidunak zure inguruko hitz hauek esaten ditu, entzun. Estandora inirea sorginkerien eta sorginkeriak, non indezu nire gaztarotik nekatu ugari, baldina ahal izango dezu irabazien baldin, ik dezazu nagusituko kontzeju. Ugaritan nekatuta zaude, utzi orain astrologoak, begiraleak, hileroko pronostikoak, eta gorde zaitez etorriko zaizun gauzatikorra, suak bezain sotilak izango dira, ez dute beren burua libratuko, te sugarra boterea, ez dago ez aie ikatz battan berotuko izango, ez da sute aurretik eseri hau izango da zurekin, norekin lan egin duzuen ere, merkatari txikitatik, denak bere gerrara iritsiko dira. Eta inork ez zaitu salbatuko Isaia 47:12-15. Goian ikusi duzun bezala, jauna alguztidunaren hitzetik, inork ez dizu salbatzen ura izan ezik jauna puntu eraiki duzuna suntxituko da zure adin guztietan zer landu duzu, zure zibilizazioak, dira, eta zuk sinesten, zenuen egoera txikiaren kaputxatik arago, estatuko ezten negozio honek ez dizu inoiz ezagutzaren eta aberastasunaren alde egingo, baina alderantziz erabat ezabatu eta hautsontzi bihurtuko da. Zerutik erorita zaude goizeko Lucifer semea nola zaude herriak ahultzen dituen lurrera nola. Esan duzu zure bihotzean zerura igoko naiz nire tronua jainkoaren izaren gainetik kongregazioaren momentua zehaztuko dut iparraldeko aldeetan altuena bezalakoa izango naiz Isaia 14:12-14. Zure deabruaren amets maisua goian aipatu bezala da beti irakatsi zizun bezala, ilargian egon nahi duzu, Marte hortik aratago ere zure espazio ontziak beti joan eta etortzen dira, zure ametsak, errealitate bihurtzeko zure aita deabruak jainkoaren gainetik, egotea amesten du bere dizipulu zara, beraz, ez duzu amets desberdinik, bizi eta probatu behartzara irakasten zu bezala baina ezer ez. Eta egia da eta zalantzarik gabe ezara ezer bihurtuko, ahatik, infernura jaitsiko zara hobiaren alboan, puntu ikusten dutenek zure begirada estua izango dute esatea da lurra ikararazi duen gizon hau horrek mundua basamortutzat hartu zuen erreinuak astindu eta bertan zeuden hiriak suntxitu zituen, horrek ez aldu ireki presoen, etxea nazioen errege guztiak, guztiak ere, aintzinean daude, denak bere etxean baina hilobitik ateratzen zara adar ahul bat bezala eta hiltutakoen jantziak bezala, ezpata batekin jaurtitzen dira, hori jaisten da, hobiaren harrietara, karakasko oinez apal artean ehortzketarekin bat egingo ez duen arren, suntxitu duzulako lurra eta jendea hil zituen hazi gaiztoak ez dira sekula, ospe handia izango prestatu bere seme alabentzako irtegia aita berdinen berdintasunerako. Ez dutela lurra altxatzen eta jabetzen, ez eta mundua hiriekin betetzen Isaia 14:21. Zure aita deabruak estatu eta gobernuek beti kezkatzen ditu eta gizakien gaineko genozidio ekintza bat egitera bultzatuz, ez zuen inoiz damutu edo sentitu, pertsona miserable guztiak, birrindu zituen nuklearren, jetxien eta artilleriaren eraginez, zure nagusiak egin eta egiten zuen bezala, semea ere gauza bera egiten ari zara beraz senideok, zure senide guztiak izango lirateke, Isaia jaunak hau esan zuen, for goratzeko egingo dut haien aurka, dio ostalariak ebaki jauna of Babiloniatik, izenean, eta aztarnak, eta semea eta iloba dio jaunak era berean, urtzikinen eta urputzuen jabe bihurtuko naiz eta suntxiketaren besoarekin zikinduko dut, adierazi du armadako jaunak 14:21-23 zure suntxipena goian aipatu den bezala izango da jakin behar duzu jaunak esan zuen moduan izerdi, suntxitu eta suntxituko zaituela jainkoa konfiantza duen jainkoa, da esaten duena egingo duena, seguru zutik jarriko duela bere hitzekin gure adina Babiloniarentzat, aeb, arekin guztiekin negoziatzen ari direnak epaituko ditu jaunak onako hitzak dioen moduan.
jaunak hau esan zuen, eta oihu handiarekin oihu egin zuen, esanez Babilonia handia erori dela, eta deabruen eta izpiritu guztiaren gordeleku bihurtu dela eta txorizikin eta gorrotagarri, bakoitzaren kaiola, nazio guztiek ardoaz, amorruaz, bere labezotzetik eta lurreko errege ez edan dute, santuekin hornikuntza egin dute eta lurreko merkatariak argizaria dira, bere jaki ugariak izan arren, berritzegune 18, 24 ez dago inor, aebekin inoiz negoziatzen ez duenik gainera, ez dago inor, erresuma batuarekin inoiz negoziatzen ez duenik, arabiar estatuek, Europako estatuek, Asiako estatuek, Latinoamerikako estatuek eta Afrikako estatuek, aebekin merkataritza egiten dute eta aberats bihurtu ziren aebekin merkataritza bidez. Utz dezagun estatuek, gizabanako edo talde guztiek Amerika negoziatu eta joatea eta Amerikan bizitzea, arrakasta izango badu, geneten sartuko balitz bezala kontatzen duten ozio hoiengatik dirua, adulterioa eta bekatuak zenbatu. Gabeko egintzak erabiltzen dituzte sugearen garaia da, beraz, dena erraza da Babilonian, aeb, lortzeko hori dela eta, guztiek amesten dute aebetara joatea gogoan ez duzula sekula ies egingo, ezabatuko zara inori ezaio ies egiten guztien sortzailea, denak hau esaten du, zeruetatik beste ahots bat entzun nuen, nire herria, esaten zuela, bere bekatuak ez zirela parte har dezazuen, eta ez duzula bere izurriteetatik jasotzen, izan ere, bekatuak zerura iritsi dira eta Jainkoak gogoan izan ditu bere okerrak sarritzazu saritzen zaizunean eta bikoiztu berarengatik, bikoitza bere lanen arabera, bete ezazuko pan bete zenbat, glorifikatu duen bere buruari, eta bizi izan du, goxoki, hainbeste oinaze eta tristurari, ematen baitio bihotzean esaten ditudan erregina bat, eta enaiz alargun bat, eta ez duela mina ikusiko, horregatik, bere izurriak egun batean etorriko dira, suarekin erre egingo baitira, Jainko jauna baitan hor kepaitzen du eta lurreko errege, duten konpromisoa, eta pailardiatarik eta delikio uslibizi izan zen berarekin unen kesu izan, eta berarentzat iruzkin direnean ikusiko dute arentea erretzea ondoren zutiko bere oinazeak ai esaten beldurra. Hiri indartsu hura den Babilonia zeren ordubete iritsi da zure epaia lurreko merkatariak negarrez eta negarrez ariko dira haren gainean, inork ez baitu gehiago salmentarik erosten urrezko eta, zilarrezko salmentak, harri preziatuak eta perlak eta lio fina eta morea, eta zeta eta eskarlata, eta egur mota guztiak, eta letoizkoak, eta burdina eta marmola eta kanela, usainak eta ukenduak, eta lintzuria eta ardoa, olioa eta irina eta beroa, eta abereak, ardiak, zaldiak eta gurdiak, estatua eta gizakien arimak, eta fruituak duten zure animal uste dondoren aizkik irten da, eta bertan pospolinak ziren eta ederrak dira ireganik partitu, eta zu gauza guztiak dezu haiek ez gehiago aurkituko guztietan gauza hauen merkataria berarekin aberastu egintzen, bere oinazearen beldurrez egongo da, negarrez eta oihu eginez eta esanez, hala, ai hiri handi hura, lio fina, morea eta eskarlata jantzita zegoen, urrez apaindua eta harri preziatuak, eta soineko ordu bete zain aberastasun handiak etortzen zaizkigu eta itsasontzi bakoitza, eta itsasontziz eta itsasontziz konpainia, eta itsasoz egindako lan asko bezain urrun, urruti gelditu ziren. Eta oiukatu zutenean berekea erretzen ikusi zuten hiri handi honi nolakoa den esatea eta du bota dute esete beren buruak, eta oiuka negarrez eta indartsua nabigatzen, esaten aiai hiri handi, hartan, itsasoan itsasontziak zituzten guztiak aberastu zirenean, bere arduragatik ordubete barru, postu egintzen, bere zerurako, zeru eta apostolu eta profeta santuengatik, Jainkoak. Mendekatu zaituelako eta aingeru altxu bat hartu zuen errotarri handi baten antzera harri bat eta bota sartu itsasoa, esanez hiri bortitzarekin, Babilonia botako da, eta ez da gehiago topatuko, harri eta musikarien, eta gaiteroen eta trompeta jotzaileen ahotsa ez da inondik inora entzungo, eta zure artisauak zer nolako artisautza izango den ere ez da aurkituko zuregan, eta errota harri, baten soinua entzungo da,
Inondik inora ere ez kandela baten argia ez da zuregana distira egingo, zeren, zure merkatariak lurreko gizon handiak ziren, zeren zure sorginkeriek nazio guztiak engainatu baitzituzten eta hartan, profeten eta santuen odolean eta lurrean hildakoen guztien artean aurkitu zen, 18 ariketak, 4:24 entzun guztioi Babilonia handia, Aeb, eta zure semeak, Erresuma Batua, Alemania, Frantzia, Kanada, Espainia, Holanda, Portugal, Italia, Danimarka, Irlanda, Austria, Australia, Mexiko, Errusia, Japonia, China, Vietnam, Indi, Singapur, Israel, Indonesia, Libia, Korearrak, Kuba, Iran, Siria, Saudi, Arabia, Belgika, Suedia, Norvegia, Finlandia, Qatar, Emirerriak, Kete, Egipto, Algeria, Nigeria, Ego Afrika, Brasil, Txilak, Argentina eta gainerako nazio txikiak, denek prestatutako ardoa edango duzu. Zure zibilizazioa eta aberastasuna suntxituko dira, zure erregina, Aeb, Babilonia eta bere estatu maiteenak, guztiak erre eta kea zerura, igoko da igrekoa hau egingo errautxerre zure sintomak, argia, fabrika, hiri ederrak, apaingarriak, aberastasuna, dirua, adulterioa egiten duzun lekua eta zure lasterketak, guztiak suntxituko dira. Faunaren azkuntzaleku bihurtuko da Eufrates eta Egiptoko zibilizazioa bezala, ez, zara sekula geratuko sintomekin sua eta sugeak ez du sekula salbatzen ez duzu defendatzaile bat, Espiritu Santua baztertu eta iraindu zenuen bitartean, jainkoa alguztidunak, suak zurituko zaitu, non ezkutatu zintezke, nora joan zaitezke zure suntxiketak jarraitzen du, pobreak eta miserableak suntxitu ahala zer edo zer egiten duzunean pobreak oinordetzan hartuko zaituzte lurrik altuenean egongo dira, baina hori baino lehen, zure difamazioa eta ezbeharra azaleratuko dira zuk ateistak, zuge semeak, prudelak, zure jakinduria fidatzen duzuenok eta zure aberastasunean konfiantza eta fidatzen, direnak, ezagutza erabat suntxituko da izango da bezala desagertukea. Eta sintomak ezure lasterketa utzi egingo da inork ez dizu salbatzen, zure egintza deabru eta bekatiboen arabera, Sodomitaren denbora, zigorra baino 7 aldiz handiago hiltzen zara Sodomak sutan zuen suak ere 7 aldiz indar handiagoarekin kontsumitu eta suntxituko ditu lur aurpegitik erabat desagertuko zara zurezko armekin, zure suntxiketa eta suntxiketa prozesua gertatzen denean, seme pobre hauen seme alabak jauna, santu zintzoek, jaunaren gizon eta emakume guztiek, beren aita fidagarriaren jainkoaren babesgarrien, ariketapean, zure suntxipena ikusten, dute, harrituta eta harrituta geratuko dira aitaren egiazko epaiarekin nork ukitzen ditu jaun jainkoaren gizonak gogoratu eta jakin, beti da konfiantza merezi duena, mantentzen dituena, zure ezagutzan konfiantza izateagatik, beti, esan eta sinesten duzu, jainkorik ezpalego bezala espezie desberdinen ezur deseginak bilduz, beti esaten duzu, zure adina instrumenturen biden urtu eta adinak milioi urtetan etiketatu dituzu, zure, ezagutzaren justifikazioan oinarrituta, jainkoaren ahal guztidunaren existentzia desafiatzen duzu hori da gaur egun lekuko duguna zure jakinduriak erotu egintzen eta itxutasuneraino engainatu zen, eta, gainera, kontrolatu gabeko desioak zoratzen bihurtu zen beraz, mozkor bat zure arro bezala bihurtu duzutza zure ezagutza estatu txiroak eta haien gauzak, semeak zure morroi bihurtu ziren, estatuen burua zure interesarengatik egin zenuen, eta gosearekin eta pobreziaz sufritzen utzi zenuen, harrapatzen duzu, bere aberastasun naturalak hartu, eta beti esaten duzu zaintzailerik ez daukazu. Zu egon zinen lurra ezin da eraman, zugan bekatuak ikusi gabe beraz, zure epaia azkar bihurtu zen eta horrela gertatuko da eta denbora laburrean harrapatuko zaitu nondiki ez egin dezakezute, jainkoa alguztidunaren epaia beteko da, inork ez du gelditzen bere, epai zintzoa lastera gertuko da zure suntxipena zure atearen pausoetan dago laster ikusiko da, alas Babilona ebalas Europarrak, Asiarrak, Afrikarrak,
Latinoamerikarrak, Australia, alas, mundu osoa, non ezkutatzen zara eskalatu eta neurtu egiten zara harina bihurtu zenuen emaitza hau da migdilorden itzaman etek eltarifako maia inkoaren itzak dioen moduan, suak orraztuko, zaitu beti sufritu dutenak, eta bekatuen gandik urrundu direnak eta bakartu egin direnak ere, seguru egongo dira, eta zure suntxipenetik ies egingo dute jainkoa alguztidun fidagarriak egingo du. Debigarren mezuan aipatutako entzat zabalitza zu belarriak eta begiak mezu honetan fede empatua desberdinak ikus, ditzakezu, eta banakako fede empatua ere landuko daleen for kristautasunate katolikoak eta beren liderrak protestanteak eta beren liderrak ortodoxoen eta beren liderrak izenean oiek, eta lurreko patuaren. Zati guztietan bizi diren kristautasunaren sekta txiki guztiak ere azalduko dira bigarren musulmanoientzat eta beren buruzagientzat, nonai sakabanatuta eta nonai ikusten direnentzat. Hirugarren Asia ekialde urruneko sustrai sakonak dituzten konfukian, budismoa, hinduismoa eta bestelako, erlijioak guztia sortu duen jauna alguztidunak dio entzuntzeren hementxe, jauna suarekin eta gurdiekin etorriko da. Zurrunbiloa haizeak bezala, bere haserrea amorruz eta sua piztuz, zeren suaren eta bere ezpataren arabera, jaunak erregu egingo du, haragi guztiekin, eta jaunaren hiltzaileak asko izango dira Isaia 66, 15:16 jauna alguztidunak neurtu zaitu argi dago zure krudeltasunak lurreko aurpegi guztiak estaltzen zituela, erlijio buruzagi konprometituak zaudela diozu, baina modu praktikoan, aita deabruaren bete beharra betetzen duzu salvazioaren errepide suntxitu duzu, ordezura, prudelak, adulterioak eta hiltzaileak zementuzko duzu zure bekatuak lurraren aurpegi guztiak estaltzen zituzten jainkoa alguztidun amorratuak lurraren aurpegitik izerdituko zaitu, ezpataz eta suaz. Beraz, artzainek entzuten duzue jaunaren hitza audio jainko jaunak, una, ni artzainen kontra nuen, eta nire artaldea behar izango dut bere eskuan, eta haiekin artaldea elikadura guelditzen ezaio elikatzeko artzainek kausa beraiek jada, izan ere, nire artaldea haien ahotik askatuko dut, haientzako aragirik izan ez da din Ezekiel 34, 7:10, Kristo jaunaren eta kristautasunaren izenean artzaina bihurtu zinen, eta patriarka, gotzain, artzapezpiku, apaiz, diakono, abeslari eta predikari bihurtu zinen, guztionzat, konprometitua pertsona, baten jaunari zerbitzatzeko zarela, baina horren ordez ertzauden ustezko izan planteatu dituzun badirudi zure auto eta zure negozioa desagertu, artaldea eta, zure erantzukizuna alde batera utzi, horixe da zure gaur egiten ari aibukatu zara zure ore osoa desagertuko da zuek eta bekaturik dagoen aberastasuna metatu duzuen guztia guztiz suntxituko zara. Izan ere, jainkoaren hitza zerutik agerian dago hildo zintzoen eta gizonen bidegabeen aurrean, egia zuzen gabekeriaz gordetzen duten gizonen aurkazeren jainkoaren berri izan daitekeen hoietan ager, daiteke, izan ere, jainkoak erakutsi die izan ere, munduaren sorreratik beraren gauza ikusezinak argi ikusten dira, bere betiko boterea eta jainkoaren, burua osatzen duten gauze zulertzen baitira, beraz, aitzakiarik gabe daude horregatik, jainkoa ezagutu zutenean, jainkoa ez zuten glorifikatu zuten, ez ziren eskertzen, baina huts egin zuten, beren irudipenak, eta beren bihotz tontoak ilundu egin ziren beraiek profesing jakintxua. Fools bilakatu ziren izan Romanak 1:18 gaur egungo kristau buruzagi kristauak, jainkoak jakin egin behar zenuen guztiaren berri izateko, jakinduriaz beteta zenuen eta zeure buruari deitzen diozu, aitzitik, ez jakina zara lurraren aurpegi guztietan eliza bikainak eraiki dituzu, katedralak, parekorik gabeko arkitektura arteekin merkataritza egiten duzu, unibertsitate bikainak dituzu eta zure, ikasleei doktorego, batxilergoko tituluak egiten dizkiete ezik eta espiritualean ere liburutegi erraldoiak agintzen dituzu esperimentu asko egin duzu, beraz, gauza asko, baina ezer ezarela jakin behar duzu, alabaina, zu, Daniel, itxi itzazu hitzak, eta zigilatu liburua, harik eta askoren garaira iritsiko den,
eta ezagutza areagotu egingo da Daniel 12, lau jaunaren hitzak deskribatzen duen moduan, gaur, egungo ezagutza zabala da eta, azkar azten ari da, baina jainkoa alguztidunaren egia ezin da mundu honetako jakintza eta jakinduria aurkitu espirituarekin sinesten duten egia eta sinesten dutenentzat bakarrik jakintzitekeen, gure eguneko sugeak, egia osoa. Aldatu duzu zure printzipio de abru faltsuen arabera gaur egun mundu osoa ekintza guztietako sugeekin estalita dago leku eta eliza guztietan de abruaren ekintza osoa bere beheko mailaraino sartu zen. Guztiok negoziora joan zara, Sodomari irakasten eta laguntzen diozu, egin eta praktikatzera bultzatu eta zuk ere egiten duzu buruzagi trudelak eta gobernariak bedeinkatzen eta zerbitzatzen dituzu. Eta beti sustatzen diezu beren ekintza gaiztoei jarraitzera haien diruaren truke delitu guztiak. Egiten dituzu, beraz, jainko alguztiduna bekatuen ekintza jasanezin hoiek guztiak suaren bidez bisitatzea erabaki zuen igrekoa hau ezin du bere esku indartsu zies, eriotza zigorrera jaurtita zaude, musulmana, budismoa, hinduismoa, konfukian eta antzeko multi aurrean erlijio dira, bilau batetik aipatu. Duzun guztia, zure folktales egingo ezabatu eta egingo da historia zeren zure faltsua erlijio hezkuntza mesedetan hil eta oraindik jainkoa, sainduen eta propeten gizon hil dira, jainkoa alguztidunak, beraz, zure odola behar du zure eskuetatik arau ilunaren morroi dedikatua zarenez, suak izerdituko zaitu, zure konfiantzako aberastasun guztia eta eraikitako eraikin. Guztiak hautsontzia bihurtuko dira igrekoa hau ezin bat lortzeko bertan lekua duzu lekua, baizik eta ustekabean infernura joango zara gabe bat gainerako duzu esuet egingo da kanpoan hautsa bat bezala, hau ez da oso urruti. Koma zure epaia kanpoan dago jainkoa alguztidunak jada jantzi zuen gudua armaturikaren aserrea piztu da ogure lurra negarre lurra estalita zuten suge guztiak suaren bidez kenduko dira. Etorkizun hurbilean egingo da lurreko inork ez du geldiaraziko, egingo da jakin behar duzu, gure jainkoa alguztiduna jainko fidagarria dela bere promesa lurrean inork ezin duela oztopatu edo, geldiarazi dezakeen promesa da, hori gizakiaren arima guztiek, jakin behar dute jainkoaren hitzak esaten duen bezala, bere hitz sakratuak desegin beharrean, erraza izango da lurra eta zerua igarotzea hemen bere epai zintzoa agertzen du, eskerrak eman zion, mezu hau hirugarren zenbakian aipatzen den jainkoaren gizonentzat dira, zuregan konfiantza jarri, bere, hitza sakratuaren alde eskaini, bere grazian eta salbazioan babestu zaitez, zailtasun, miseria, atxiloketa, ezbehar, gose, pobre izatearen, baita heriotzaren aurrean ere, zama osoa jasaten zenuen. Bere bizitza espiritualean ahultasunean erori ziren guztientzat, jainkoa alguztidunaren judizio zintzoarengatik, itxaropena galdu arren, aurpegia piztuz, bizkarra emanez, ez da hain lotsagarria, jainkoa alguztiduna igo da malkoak aurpegitik zuritzeko, miseria guztiak salbatzeko eta salbatzeko beraz, eskaini, ezkezkatu guztiak ondo egongo dira, bake ituna, egingo dut, eta piztia ankerrak lurretik etengo ditut eta basamortuan segurtasunez biziko dira eta basoan lo egingo dute egin egingo ditut, eta nire muñoaren inguruan dauden lekuak bedeinkazio bat, eta dutxa bere sasoian behera egingo dut, beren bedeinkapena dutxa eta lurreko zuaitzak bere, azkundea emango du, eta seguru egongo dira beren lurraldean, eta jakingo dut nina izela jauna beren uztarriaren bandak hautsi ditudanean. Eta haiek zerbitzatzen zituztenen eskuetatik atera ditut, eta ez dira gehiago gentil baten harrapariak izango, lurreko abereek ez dituzte irentsiko, baina lasai biziko dira, eta inork ez die beldurtuko eta hasiko naiz, ospea duten landare bat, eta ez dira, gehiago gosez jango lurrean eta ez dute inor, ere jainkoen berbera izango horrela jakingo dute jauna, beren jainkoa, haiekin nagoela, eta Israelgo etxea ere nire artaldea dela, nire larrearen artaldea, gizonak direla, eta ni naiz zure jainkoa, jainko jaunak dio Ezekiel 34, 25-31 hemen jainkoaren hitza beren jainko jauna maite duten bihotz, gogo eta arima guztiekin zintzo, adeitzu.
egia eta arrazoi guztientzat entregatu da, laguntza, karitate grazia Aingeru Gorenen eta gure ama Virginiaren Mari maitasuna eta grazia zuregana eta gure amaren alde eta maitasuna besarkatzen zaitu, gure jainkoa alguztia Etiopiako, mendi guztien inguruetan nagusi denean, bere grazia eta maitasuna udaberriko ura bezala igoko du, inguruan bilduko zaitu, biltzeko, oliba adar bat bezala, atxeden hartu eta poza sentituko duzu bertan. Zure malenkonia eta itxaropena alaitasunera aldatuko dira. Gure aita fidagarriak ez du zalantzarik behar ezer emateko hori gertatzea gertuago egongo da. Benetako izango da etorkizun hurbilean. Garbitu zeure burua eutsi tinko ez izan beldurrik eta ez kezkatu orain lurra bisitatzeko. Jainkoaren erruki, begietan ikusten direnak, ez du inork ukitzen zure ilea. Arkarritu egingo zaitu aita jainkoa alguztidunaren epaiketa zintzoarekin gogora dezagun gure aita jauna alguztidunaren izen sakratua. Mezu hau Etiopia eta bere herriaren patua da. Etiopiar guztiek jainko maitearen gandik desbideratu eta atzerriko kultura baten menpeko bihurtu dira. Bere hitz maite maiteak eta agindu sakratuak utziz. Ekintza hoien ondorioz. Etenik gabeko sufrimendura jaurtitzen da euren jainkoa alguztidun fidagarriaren karitatea hartu eta eskuratzea baino, bere naia eskatzen diete deabruko maisu semeei Babilonia, aeb eta ebe, baina ez zuten ezer lortu, eskatu, zutenak deabruaren semeak direlako, beraz, ez dizute entzuten deabruaren agindua entzuten eta betetzen dutelako, egizu gertaera hoietara. Jainkoa alguztidunaren seme alaben etsaiak baitira beti, beraz, ez dute laguntza konkreturik ematen, begibistako itxu dedikatu bihurtzen dute gaur egun ikusten dugun bezala eta beti engainagarria, gure herrialdean Etiopian, gure gobernua deabruaren, zerbitzari dedikatua da egitarau anitzeko agenda gogorrarekin, Etiopiar guztiak deabruaren azpian daude, horrelako deabruak zementatutako gobernuek jainkoaren boterea soilik deuseztatu zezaketen. Kusman Etiopia karpa atxekabe eta lurretik gortinak ikusi nuen median dir zazpi. Dardarra bakukiru bai gure herria luze dabil dardara. Hau eginda dago, bekatuaren ekintzarekin dugun konpromisoa. Dela eta argi dago oraindik konpromisoa hartzen ari garela. Lapurreta, adulterioa, ankerkeria, lekuko faltsuak ematea. Hilketa, ateismoa, arrazakeria, eta abar, bekatu eta delitu hoiek. Guztiak egiten dituzte gure buruzagiek eta jendearen esku horregatik. Sufrimendu guztiak gugan isurtzen ari dira hala izanik ere, jakin behar duzu jainkoa alguztidunak hori egingo duela. Etiopiako ibaietatik haratago, nire laguntzaileek, nire sakabanatutako alaba ere, nire eskaintza ekarriko dute. Egun hartan ezaizu lotxatuko egingo zure egintza guztiengatik, non nire kontra egin duzun erasoan, orduan, kenduko dizut arrotasunaz gozatzen dutenen artetik, eta ez ara gehiago bihurrik izango, nire mendia Gorostia jende behartxu eta txiro baten erdian utziko dut, eta konfiantza izango dute jaunaren izenean Israelgo, ondarrak ez du galdetuko, ez gezurrekin hitz egingo. Ez du hizkuntza okerrik bere ahoan topatuko, jan egingo eta etzanda egongo direnez, eta inork ez die beldurrik emango Zepania 3:13. Egun hartan esango, zaio Jerusalemen, ez beldur izan, eta Sion hori zure eskuak ez aitezten ahuldu jainko jauna zure erdian, salbatuko du, bozkatuko du, zure gainean bozkarioz, bere maitasunean atxeden hartuko du, alaitasunaz. Kantuan jarriko zaituztet kantuz bilduko ditudanak, zoritxarreko pena ematen didate batzar solemneari, zuretzako zeinen zorabia izan zen horra, orduan, desegingo zaituen guztia desegingo, dut, eta geldiarazi eta biluztuko nuen ura bilatuko dut, goraipamenak eta ospeak lotxarazi dituzten leku, guztietan jasoko ditut garai hartan, berriro ekarriko zaitut, biltzen zaitudan denboran, izan ere, lurreko pertsona guztien izen eta ebaluazio bat eginen dizut, esango dizu jaunak Zepania 3:16. Lor ditza, goian aipatzen da dago Etiopiako, lagunentzako esan eta bertan egingo dira etorkizun hurbil batean ezarri pertsonak rudel guztiak, arrazista guztiak, adulterioak, buruzagi guztiak, gobernadoreak, tiranoak direnak,
botako dituzte. Jainkoa alguztiduna Etiopian izango da beraz. Etiopiako herriak jainkoa alguztidunean konfiantza eta konfiantza izan behar du, ez du konfiantzarik edo konfiantzarik izan behar atzerriko. Maisuaren ezagutzan, aberastasunean eta kulturan erabat bota behar ditu atzerritarren txabola guztiak, bere bihotzetik. Maisu zurientzat, zer zigor mota prestatzen den, dagoeneko aipatu nuen bi kapituluetan erlijio buruzagiak, eskritura txarrak eta bekatuak suaren bidez bisitatuko dira eta bere balioa emango zaie. Benetako buruzagi espiritualak baino, dute benetako erlijioa fede borrago mazen aita santuak, koma hartzapezpikuak, apezpikuak, apaizak, diakonoak negozioak eta negozioak egiten ari dira, adulterioak, jarduera politikoak, iruzurrak egiten ditu eta, gainera, jendea erarik ilunenera eramaten du. Egiazko fedea irakasteko ardurak dituztela eta bide egokia erakustea, kontrakoa egiten ari dira, eta jendearen gana bide ilunen sakonera eramaten dute gaizkile lotxagarri hauen gainetik gure aita, Espiritu Santua barreiatzen dute beraz erruki gabe, egingo dute esuek turrunsuak egia esaten eta jainkoaren borondatea irakasten dutenak atzeman, atxilotu eta hil egiten dira gezurrek posizio. Eta diru hobea lortuko dute gizon hoiek ausartak dira. Sintoma profezia faltsuaz mintzamenaz mintzo dira jainkoaren ahal guztidunaren izenean gezurraren maisu hoiek guztiak zurituko dituzte. Mundu osoan jainkoaren hitza irakasten ari diren. Kristautasunaren izendapen guztiak ezagutzen dira jainkoa ahal guztidunaren hitzak kenduz eta erreformatuz jainkoek begietan bekatu gehien dituztenak. Zigorra jasoko dute beren ekintza ausartengatik. Munduko, gizon interesatu guztiek dakiten bezala, amarik seman jaa duene, egiazko Biblia santua dugu, aitak gure edukiaren edo formaren gaineratzeari edo inolako omisiorik gabe seguru mantentzen zuten, baina atzerritarroiek gure benetako Biblia santuaren bidez iraintzen gaituzte, Haies Ilasxie enperadorearen liburuaren arabera, eta beren Biblia santua deituriko eta kendutako eta aldatzen dute. Egia bakarra bezala baina ekintza ausartau guztia, ez da inoiz zigorrik gabe utziko argia kendu eta aldatu duten guztiek, jainkoa alguztidunaren hitzak, ordainduko dute prezioa doktrina desberdinetako fede guztiak, hemen landatu Etiopian, eta, zerrak eta euren faltsutu erlijio prezioa ordaindu beharko zetaka, aipatzen zen bezala bat bizuk ere, eskalatu, neurtu eta prezioa ordainduko duzu zuek. Fedea desberdinen jarraitzaileak, kristauak ez direnak, atzerriko erlijio hoiek bezala epaituko dira zigorrak ere neurtu eta zigortu egiten dira. Etiopiako, buruzagi, gobernari eta administratzaile guztientzat, Etiopiar guztiek ofizialki ezagutzen zaituzten bezala, eta zuk zeuk esan duzu behin eta berriz, ateoak eta fedearen aurkako konpromisoak zarela, baina egia esan, ez badakizu ere. Deabruaren sinestu nazara deabrua esaten, eta egiten ari zaren guztiaren irakaslea delako, horregatik, deabruaren morroi zarela esaten dugu orain arte zer egin eta egiten ari zaren eta isuri zenuen odolarekin, erantzukizun osoa hartuko duzu, ez duzu zure arrotza, tirania, trudelkeria, traizioa, zuk egingo da, neurtua, eta eskalatu eta egin nahi guztiak zure gaizkia jarduten, zuk egingo disgraked, beharreko zakarrontzi bezala bota, pikutara betiko zure seme eta maitatu guztiekin, ez duzu Etiopia bedeinkatua ikusten etorkizuneko bizitza luzearekin amesten duzu, asko planifikatu, gatazka etnikoak sortu eta, sortzen dituzu, gerrak pizten dituzu, ekintza kriminaloiek guztiak egiten dituzu, zure boterearen aia boterean irauteko ametsaren mesedetan baina badakizu, ez ara bizi, denbora mugatua duzu, Eritrea, sostengua eta pasatzen hilgarriak, bidez handiko zigorra eta suntxipena, berak egingo behartu eta atzera izango etiopiarrak egokia da suntxitzen ari den guztietatik, bizirik irauten dutenak, zorioneko gisa kontatuko dira, Etiopiako gaietan zuzenean edo zeharka sartu diren guztiek, desestabilizatzeko ahaleginak egin eta oraindik egiten dituztenek, prezio osagarriak ordainduko dituzte, jainkoa alguztidunak honela dio,
Itxasoa zatitzen zenuen zuk zure indar bidez umbreak est dragons buruak urakaiz break este buruak lebiatan spiezak eta ematen zion Etiopiako herriari okela. Izateko salmsak 64. 13-14 hau gobernatzaileak. Nori ez duzu uste sugedan hori iruditzen zaizu eta nor da dragoia bai. Zuzena da, sugea zara beraz. Birrindu egingo zara, eta betiko suntxitu. Oiek Etiopiaren hor dira zintzoa. Mota, adeitzu eta nor benetan maite almigtigo dizango doan janaria lortuko dute. Inoiz ez da urrunegi. Bertan egingo ahal egiten etorkizun hurbilean. Atzerriko kultura. Hartzen duten emakumeak ondatuta daude eta haien kopurua hain handia da. Galtza jantzten dute. Oinezkoei gorputza erakusten diete haientzat adulterioa ohiko lana da erabat deabruen morroiak dira. Emakumeek ezingo. Jantziko bertan dagoela norraztokiraino gizon bat. Ez dute gizon bat emakume baten garment jarri. Izan ere, hori egiten duten guztiak ez dira urrikuntza zure jainko jaunak. Deuteronomia 22:5. Hori dio jainkoaren hitzak gizonak ere berdinak dira. Adulterioa, iruzurra, lapurreta, arrokeria, tirania, gezurra, gutizia, edariak dira. Datozen katastrofeetatik ere ez dute ies egiten arestian. Esan bezala, ez da ezer gelditzen. Agindutako guztia Etiopian ezarriko da gogoratu zuetako bakoitza. Ezer ere ez da geldituko. Jainkoa alguztidunak pazientzia luzearen ondoren erabaki zuen beraz. Erabakia ez da inoiz saiestuko. Ondorioa munduko buruzagi, errege, generalei, nazioarteko erakundearen buru guztiei, gizon aberats guztiei, munduko erlijio buruzagi, predikari eta jarraitzaile guztientzat munduko ateo, guztientzat, Kristoren aurkako, fedearen jarraitzaile mota guztientzat, Virginia Mariren aurkako, jainkoa alguztidunaren aingeru aurka dauden guztientzat harremanetarako fedeagatik eta jainkoaren itzen aurrean zeudenentzat idoloen gurtzaile eta sorgin maisuentzat, eta haien jarraitzaileak, Eliasen, jainkoak suaren bidez epaituko zaitu, jauna alguztiduna jainkoaren konfiantzazko semea zen Elias, baina ez Akab, Elizabel eta Buealtebueal priestekin, eta gizon deabru hoien jarraitzaileak. Baina alderantziz almigti jainkoak bere dedikatu zerbitzari, honi Elias geratu zentzutik Elias bere zerbitzari dedikatua bilatzeko asmoz, suarekin erantzun zuen deabruen funtzionario guztiek, zenbaterainokoa den, ez da ezer jainkoaren egia aldatzen, beraz, zure kasuan egia da, naiz, eta zure kopurua milioika izan, ez da ezer aldatzen zure kopurua milioika edo bilokoa den ala ez. Jainkoa alguztidunaren aurrean ez da ezer, konfiantzazko eta egiazko pertsona batekin, Elias bezala, gainerako bekatariak, suak ezabatuko zaituzte jakin behar duzu, naiz eta zure kopurua hain handia izan, eta zure kopurua eta aberastasuna ikusirik, bekatuaren errege aldira igo zinen, eta, jainkoaren legeak ukatzeko ekintza batekin, bekatuaren legeak lurraren, aurpegi guztietan landatu zenituen baina, jakin beharko zenuke jainkoa alguztidunak lurraren aurpegi guztietatik eta zure bekatuaren legeak ezabatuko dituela eta egiaren legeak zementuratuko dira. Zure aita deabrua, zure delitu eta bekatu guztiekin errauts bihurtuko, zara errauts bihurtu arte hori etorkizun hurbilean egingo da, gogoan izan jaunaren pazientzia guztia joan zela zure bekatua eta delituak dagoeneko beteta daude, baita betetasunetik harago ere, hori dela eta, bekatuaren, prezioa zure bizitzan ordaindu behar da bere benetako epaia lasterra gertuko da itinoiz ez dira izango urrunegi munduaren aurrean bizizaren edonorentzako, prezioa ordaindu beharko duzu, zer egin eta egiten ari zaren, bekaturik gorroto gehien dutenak, antzera, adulterioa, hilketa, lapurreta, gezurra eta tirania, arrazakeria. Guztiak epaitzen dira eta ordaindu egin behar duzu guztiok horren lekuko garen gerra etnikoa sortzen duzulako. Zure garaiko emakumeak errotuta dauden adulterioak dira eta beti egiten dute abortuak. Eta bekatu eta delitu guzti hauek, egiten eta egiten ari zarenak, ia gure planeta itsasoko bekatu, batekin ondoratu zuen beraz. Bekatu neurrigabe hauengatik, erabat ezabatu egingo zara,
Zuek aitzak eraginda hautsontzi bihurtuko zara ziur egon ikusiko duzu nola egingo duen jainkoa alguztiduna. Jainkoa alguztidunaren gizonezkoak diren lekuan, seguruak dira eta haien jainko trustatua haien ondoan dago. For guztia almigdi jainkoaren seme, aholkularitza. Eskura honek aukera ematen dizu ez egon bekatua ohiko ekintza den leku batean ez aitez pertsonak rudelekin egon eta ez ezazu lankidetzan aritu bekatu eta krimen egintza guztiekin. Nahikoa izan eta urrundu zaitez hoietatik, odolisuri, arrazistak, tiranoak, gezurtiak, adulterioak elizara joaten zarenean, kontuz ibili, ez otoitz egin, eta jarri zure, otoitz sakrifizioa. Egunero gure aita gurutziltzatzen dutenak eta arintzen dutenak, eta bekatariak sakon bustita daudenak, elizara joatea erabakitzen baduzu, pribatuan egin behar duzu. Gaur egungo buruzagi erlijiosoek ez dute gizakiaren, mota bereinkatzen, baina errugabeen arima infernura birrintzen dute, otoitz egin nahi baduzu, egin horrela, itxi zure logela eta otoitz egin malkoekin bihotzetik, ez kezkatu zure hizkuntzak. Zure aitak, Abrahamen jainkoak, entzun egingo zaitu, bihotza utxia zotoitz egiten duzunean, zure arimatik eta adimenez eta espirituaz zure malkoekin kontatzea, ziur entzuten zaituela, zure malkoak, zikinduko ditute konfiantzazko almigdi God, dena sortu zuen, maite duzun sakon eta prezioa ordainduko du, bere izenerako dedikazioagatik aita bedeinkatu dezagun eta goraipatu dezagun. Israel jauna, gure jainkoa bat lordetazu da aiz, eta eure arima gukiaz, eta eure indar guztiekin eta itzoiek, eta horrek agintzen dut egun hau, izango da zure bihotza izango da, eta irakatsi, ikartuko arduratsuan eure seme alabak, eta zera, hoietako eztabaida duanean sitestere baldinire etxea eta duanean ualkest bide batez. Eta duanean, gezurra behera eta duanean risestupeta idatziko dituzu zure etxeko eta ateetan. 6 Deuteronomia, 4:9 jauna alguztiduna jainko fidagarria da, pazientzia handia hartu zuen milaka, urtez gezurrak, traidoreak, adulterioak, sodomismoa eta beste horren beste urrundutakoan, egunero hilketa eta krimena egitea praktikatzen duzunean, zigortu egin zaitu, aitaren esku mugatuekin. Gure sortzaile, jauna, ezer ezertarako sortu eta ekartzen zuena, zure pertsonaia traidoreak eta lura irentsi zuten zure bekatu guztiak ikusi zituen lura hoi ukatu beraz, zuen ezin gai gehiago ez eramatea, jainkoa alguztidunak, beraz, bere gudu sorta jantzi zuen guztiak bere pazientzia, eta bertan, milaka urte probatu duzu. Orain igarotako nora joan zaitezke giza mota guztietan eta jainkoa alguztidunean delitua egin zenuen. Non ezkutatu zaitezke beldurgarria da mezuen funtsezko datuak. Esan dizuen, horretarako behartuta nagoelako harrituta nago, zeren nork saihestu dezake urrengo katastrofea eta nola ezkutatu eta ihes egin ahal duzu jainkoaren alguztidunaren begietatik. Hau da mezua entzun behar duzu mezu horri aurre egitea. Banaketa egiteagatik, delitu handia da, inoiz ezpaitu arrakasta izango amaituta dagoela jakin beharko zenukeia holkatzen arreta jarri behar duzu bakarrik, mezua eduki guztiak baino gehiago, ez saiatu niri ekartzen, ezin baituta aurkitzen arrakasta lortzen baduzu ere, ezin dut ezer egin, eta ezin, dizut lagun pertsona pobre eta postaria naiz, amaitu da asteko eta mezu hau zuri helarazteko. Errege bihurtzen da, jainkoa alguztidunaren nahiarekin eta aginduz, bere babes mugagabeaz, eskerrak ematen dizkiot eta haren izen sakratua goraipatzen dut Abrahamen jainkoa, Eliasen jainkoa, bere epai zintzoagatik, gorena izan dadila bere izen sakratua amenoarra, edozein pertsonak, edozein erakundek, edozein funtzionariok jakin behar duten orden, mezu hori jasotzen badu, besteei helarazi behar dio, asko irabaziko duzuk itzuli daiteke edozein hizkuntzatan, baina ezkendu, gehitu, erreforma edo editatu mezua ere, egiten du, esaten duen, moduan edozein pertsona, erakundek, gobernuk, liderrek, epaiketa mezu horri oztopoak jartzen badizkio zigor handia izango du, eta zigorrak ez du damutzeko aukerarik eman, 1980ko.
Azaroaren 7an idatzi zuen Etiopiako egutegia. Beste mezuak izatipo guztira 2000ko maiatzaren 27an kaleratutako egendari etnikoa OR 2008ko ekainaren 4an kaleratu zen Europako kalendaria. Mezu honen bigarren erabakia. De argi gorriaren bete batean oharrak irakurri mezua arretaz besteei ematerakoan orrialde guztiak eman behar dituzu ezkendu, gehitu edo erreformatu egin ezkero zigorra jasango duzu. Eman doainik, nahi bezala eman zenidan bezala. Zure gastua soilik onar dezakezu faxatu, bidali posta elektronikoz, kaleratu interneten, webgunean, inprimatu aldizkarietan, albisteetan, jarri airean, irratian eta telebistan eta abar, foro hilek, inoiz mezuak aginduak betez egin duten, irakurri ordena zerrendatik, zein zigor jarriko dituzten inori ezaio eginkizun polita egitea ez da bera, liderra, edo gizabanakoa. Neurtzen dira, beren ekintza zintzo eta damutuaren arabera, bakoitza ona jarduten. Asteko, pixka bat eskriturak simple batetik 2000ko maiatzaren 27ko egutegia Etiopian giza arrazoiak. Zure etorkizuna ikusi epaitegia eta erabakia mesa bat. Begira Jan Jon 19, 28, 30, Lukas, 3, 17 gizaki guztiei, kaltetutako gizaki guztiei. Hau da bidalitako mezuate Almigti jainkoaren, konfiantzazko semeak eta Etiopia, Adis, bizi diren funtzionario, agian ez duzu sinesten edo agian, beharrean, baztertu eta bota zakarrontzi gisa bota beharko zenuke, baina nik diot, eta ziur egon beharko duzula, hau egiten dutenak ere botako dira egin dezaketen modua errespetatzen eta saiatzen direnak mezu zintzoa ezagutzen dutenentzat. Zuhurrak dira eta errespetua merezi dute. Orain, eskerrik asko eta errespetu ditugu izen zabalduari bera da, dena da ez da inor bere aurka sortu, desagerrarazi eta ezerezetik sortzen du, eta dena materializatuta edo ezerezean ikusten du, esan iezaguzu, norekin alderatzen duzu inork ez dio aholkurik edo agindu guztia egin zuen, eta oraindik ere egiten du, bere borondatez gugara sortuak, ura omentzeko, goraipatzeko eta berarengan sinesteko, eta maitatzea, baita fidagarria izatea ere, prestatu zuena eta gure, erabilerarako sortua sortu gintuen, probatu ahal izateko, eta harengan konfiantza bihurtu zen gizakiak, ahaztuta eta aurpegia piztu zenuen, iraindu egin zenuen, aita eskuak luzatuta ukatu zenuen, eta bere maitasuna, bota duzu ikusi gabeko sufrimendua erakutsi zizun, eta esku hiltzea gurutze batean edatuta, heriotza agoniko eta mozkorrarekin bere maitasuna eta bizitza emateko, betiko bizitza, gogoan altzaude, berpiztu zentzure heriotzaren zorra ordainduz, ordaindu beharko zenukeen prezioa eta ordaindu beharreko aura baztertu zenuen, baina zure bekatuen ordez, damutuko zaituela espero zen, 2000 urte, baino gutxiagotan baina ez zenuen, ezer egin. Eta denbora joan egin zen, hori erabili gabe eta zure ahazteko egintzak, jainkoaren tolerantzia kendu dio beraz, bere epaia entzun eta probatu beharko zenuke, baita bere zigorra ere, katolikoa, protestantea, konfuziarra, budista, hindua eta islamiar bat, anglikanoak, ekialdeko ortodoxoak deitzen dituzu gizakiak estatua egindako gurtza duzu esindi, Txina, Birmania, Tailandia, Vietnam, Nepal eta abar, nazio guzti hauetan animaliak, gurtzea zure fedearen beste aurpegiak dira eszenatoki hori, beti aipatutako estatuetan ikusten da uste duzu, eliza batean, meskitetan edo gurtzen den beste edozein lekutan babestuko zarela, ez, du balio, ez duzu ezkutatzeko tokirik lortzen eta inork ez dizu aurrezten ohore egin zienak. Gutxietsi zenituen bere ama gaitzetsi zenuen, eta gure ama, ama Virginia baliorik gabezen batu dituzu, aingeru, errespetatuak, ohoreak, San Gabriel, Saint Mikael eta abar, azken finean, nortzara zu ohoretsuak ez galtzeko nork bultzatu zintuen engelen ohorea eta errespetatua eta gure ama Mari Virginia, deabruaren semea zara, ordainduko duzu, ordaindu beharrekoa zuretzat gizakiak entzun ireki begiak eta belarriak orain,
Epaiketaren azken garaian zaude, non inorki esegin edo jainkoaren, begietatik ezkutatzen den jainkoa alguztidunaren pazientzia eta tolerantzia desagertu egin zirentzu gizakiak, Adem eta Euanen semea, krimen handiak egin dituzu, eta inoiz egin ez dituzun bekatuak eta ekintza gaizto hoien ondorioz, jainkoa alguztidunaren haserrea piztu duzu orain, erabaki du erabakiak hartzeko utzi gizon gisa prestatu zeure burua. Guztiok zuzeneko lekukoak garenez, fidatzen zara eta konfiantza, jakinduria eta metatutako aberastasunaz fidatzen zara, eta beti esaten duzu orain arazoei aurre egin diezaiekezuen arazo natural eta, gizakiak zigor mugatua, jainkoa alguztidunak egin zuena, ezintuen inoiz belauniko jarri, bere borondatearen arabera, beharrean, zuri erronka egiten ari zara ez duzu beldurrik zure harriaren bihotzetik beraz. Egon gizona bezala, aurrez aurre, eta irakurri eta ulertu laster datozen erabakiak eta ekintzak orain, orain, arte, ezer larririk egiten den gogorarazteko, nontzutik dira, eta zer egiten ari zaren maiz ikusten dugunez, zikloiak, lurrakuak ez du, volkanoes, ekaitzak, miak eta uoldeak, suteak, eta abar, ezuen egin behar esnatu duzu ikusten ari zaren. Guztia datozen suntxiketaren sintomak dira aurdun dagoen edozein emakumea, erditzerakoan bere azken hilabetean sartzen denean, gaixotasun seinale bat erakusten du eta minak sentitzen ditu. Horren adibidea da orain ikusten ari zaren agatik eta, oroar, munduak eusten diola ikusten ari zaren ondamendia, aurretik ikusitakoa eta orain ikusitakoa baino milaka aldiz handiagoa izango da zorabiderik gabeko miak eta boterearekin suntxituko dute. Gizakiek, ez dezaketela eutsi baliteke eskatu, nortzara hauen esateko ez izorratu, hi esango dizu, hi ezer, eta zakarrontzi bat, konparazioan, zure ezagutza, jakinduria, nortasun, hezkuntza egoera, eta ospea, ezaguna den figura zara, bizi zaren eta, luxuzko bizitza eramaten ari zara, dena zure zerbitzura dago aita santuak, artzapezpikuak, gotzainak zarete, eta errezeloak, predikari ezagunak zure inguruko gauza guztia hitz egitean dardarka puntu, artzainak zarete, gradu altuenak eskuratu dituzu PhD-ra arte, teologia deitzen dizunari dagokion ezaitzitik. Ez daukat ezer, enaiz ezi, ez eta ezertarako balio duen pertsona edo irudirik pobreen behartsua naiz. Herrialde pobreenen erdian bizi dena, beren pobrezia eta gaitzespena oso ezaguna dena, guztiok ondo dakizuen bezala, ia jainko alguztidunaren profeta eta apostolu guztiak hautsezinetik errigunetik eta zaborren artetik hautatu zituzten, Jesukristo bera jauregiko lokal batean edo jainkoaren etxe ezagunetan. Baina, alderantziz, hauts baten gainean jaio zen, animalien etxean pobreen bila etorri zen, lurrean gaixo daudenentzat, ez da beraztasunez eta luxuz betetako entzat esateko agindua dut eta bere mezua helarazteko, zer egin dezaket nola, ukatu dezaket bera ukatzen badut, orain arte jasan nuena baino gehiago zigortuko naiz beraz, bere borondateak eta aginduak behar ditut bete behar beraz. Mezuari soilik arreta jarri behar diozu, galdetu frogatu nahi baduzu, otoitz egin egia jakiteko beraren benetako mezularia naizen ala ez, errepikatzen dut, irtenbide bakarra berari galdetzea da nahiko ziur nago, zure arimatik eta bihotzetik galdetzen badiozu, zuen bilaketari erantzungo dio hau da, nork bere burua deitzen eta egiazko kristau gisa sinesten duenarentzat erlijio gainerako, musulmanak, hinduismoa, Konfukian, Taoism, Judaismoa, Budisten, Protestanteak eta Katolikoak eta abar bezalako, izan ere, ez duzu, edo galdetu, ez duzu erantzun bat lortzeko ezarela damutzen, eta bide egokian sinesten duelako, horregatik, egin behar duzun epaiketa eta zigorra, egin beharrekoaren arabera, bihotzak, adimenak, egin duzunaren arabera eta orain arte egiten ari zarenean oinarrituta, ez da erantzunik emango, damutu aurretik, JHON 20, 19:23 Deuteronomia 7, 21:26 zenbakiak 32, 9:15 zenbaki 11 Levitikus 26:12, 6:8 zenbaki 14,
Amaika amabien aiz ingeleseko idazle, iztun edo erabiltzaile perfektua beraz, mezu orokorrean arreta jartzea gomendatzen dizut, baieztapen orok dakartzala eta ez duen egitura desegokiaren gainean, eskerrik asko zure denboragatik, aipatu, dezagun zure kezka nagusia, mundu osoan existitzen diren arazoei buruz, nazioarteko komunikabideetatik, lehen, CNN-etik, Planet Imperil bigarren, gorde dezagun gure planeta, hirugarren, berde etxea dilemak, laugarren eguraldia berotze globala bostgarren, gure planetako beroaren gehikuntza seigarren iparraldearen eta hegoaldeko poloen urtzea zazoigarren euri zaparradak, dena bere eskuetara botatzen du, sortzigarren ekaitzak, zikloiak, uholdeak, bederatzigarren, erupzio volkanikoak amargarren, lurrak magnitude altuagoak dira amaikagarren elikaduraren krisi globala amabigarren nazio eta estatu guztiak krisi etnikoak, erlijiosoak, politikoak, amairugarren, energiaren krisia, zure garapenerako ametsak kondenatu zituen amalaugarren munduko ekonomia nahaspila adib, finantza krisia, krisi ekonomikoa gorabeherako inflazioa, atzeraldia arazo hauek mendeko, amabostgarren hainbat itzaldi, foro, proposamen, plan, ideia, irtenbide, izango lirateke, Kyotoko protokoloa, berdegunean, 16. elikadura krisiari buruzko NBR-en batzarra, hainbeste erliebe alegin, buru NGOS askorekin eta estatuek eta mundu osoko organo ezagunek, 17. proiektu gehiegi, egunero, denok ikusi eta lekuko dugunez, eguna ez da bakean igaroko, ondamendiren bat jasan eta jasan gabe, tsunami, Katrina, Nargis zikloia, Ameriketako tetornados, Australia, Grezia, Amerika eta Txinan izandako sute suntsitzaileak ditugu Txinan eragin hoiek guztiak ezin direla erraza aztu uste dut. Zikloiak, suhiltzaileak, lurrikarak, ekaitzak, sumendiak, tornadoak eta hondamendi natural guztiak betetzen dituzte bere egin beharrak, Jainkoaren ahal guztidunaren agindu eta aginduen arabera, esan eta sinesten duzun bezala, lurra ez dago arriskuan, aitzitik, deabruen zerbitzariak desagertu egingo zara lurra Jainkoaren borondatearen bidez sortu da, ezure metodo eta formula zientifikoen arabera jabeak, sortzaileak agindu zuen, izaera, beraz, eskaeran oinarrituta, lurra kontsumituko zaitu, agindu bezala, dena eskura ezabatuko zaitu birrindu egingo zaitu, hil arte nola egin diezaiokezu aurre uholdeei, zikloi zoragarriei, sumendiei, lurrikarei, basoei, ekaitzei, temperatura altuei, produktu teknologikoak, industrialak eta materialak, eguneroko bizitzan erabiltzeko egin dituzu, guztiak izango dira zure hiltzaile gisa sortu, sortu, osatu eta oraindik ere nahi duzunerako. Eraikitzen ari zara zure etsaiak izango dira zure aurkabira egingo dute, esan dezakezu amaierako ekintza hau eta zergatik galdetu Salmo 32, 33, 9, 11 Deuteronomia 9, 13, 14, zergatik gertatzen dira suntxipen hoiek guztiak galdetu zeure buruari, eta pentsa ezazu zer egin zenuen aspaldian eta oraindik ere egiten erantzungo dio zuzen bat toleratu ditu Jainkoa alguztidunak zure delitu eta bekatu neurrigabeak horregatik, zure aurka ari dira, adulterioa egiten ari zara, eta oso urrun, sodomita zarela, gaiak zarete, lesbianak, pertsona guztien eskubide gisa egin zenituen, eskubide demokratikoa deitzen diozu, erakunde gisa, sexu industria, izendatu zenuen gizakia gutxiago zara, gizakia bazara ere, animaliak zu baino hobeak dira oraindik Jainkoa alguztidunak egin zuenaren arabera bizi dira eta haiek bizitzeko eta egiteko agindu diete, baina gizakia, bere antzekotasunagatik, sortua eta pentsatzen, arrazionalizatzen duena, txarra eta ona dena, ez aizu bizi eta egiten ari, Jainkoak agindu bezala, baina animalia gutxiago bihurtu zara eta bere borondatearen aurka dago, zure anaiarrebak hiltzen dituzu gezurretan zabiltza, gezurrak, eguneroko ekintza arruntak dira zure anaiaren aurkako testigantza faltsua ematen duzu aita eta ama eta aizpak desorekatu eta desobeditzen dituzu,
ez duzu sinesten jainko alguztidunaren hitz, borondate eta agindu sakratuetan horren ordez, zeure jainkoa, egin zenuen adibidez, dirua, ezagutza, boterea, aberastasuna, zure jainkoak dira zure adin guztietan dirua, boterea eta jakintza lortzeko eta etekin materialak lortzeko ahalegina egiten duzu. Zure bizitza gutiziaz eta bereko iarekin amaigabea da jainkoa alguztiduna pazientziaz eta maitasunez eutxita. Desagerrarazteko bere hitz sakratuak errespetatu zogei mende igaro dira iazure. Aitak eta arbasoak. Denek delitua egin zuten eta bekatuak baino gutxiago. Baina zuk, ez duzu gauza handirik. Inoiz ikusi giza arrazaren hasieratik. Orain arte etorkizuna etorkizunean ikusi ahal izango duzu. Eliza guztiek deabruen betebeharra egiten ari dira. Kristautasunaren babespean ahalbidetuko dute sodomites dute ezkontza beren eliza barruan. Gotzainak bera sodomitak dira. Puntuetako manori argi eta garbi argudiatzen zaion ekintza zuzena dela eta beraien eskubidea egiteko beraz. Zure delituen eta bekatuen mugarik ez dago nork debekatzen du dagoeneko gainditu duzu marra gorria. Meskita musulmanak bekatari eta gaizkile berberak dira. Halaber, beren fedeekin, adulterioa eta sodomarekin daude edapen handiagoarekin, inork ez ditu berdintzen hiltzen dute, haien anaia hiltzea geneten sartzeko betebe hartzu zena dela uste da, terrorismoa ikusi baitugu eta entzun dugunean kanpaia faltsu horren embrioitik jaio da, ferearen doktrina eta egintza guztiak aipatzean nire ahalmenetik eta agindutik kanpo dago baina badakit guztiak jainkoaren ahalguztidunaren aginduaren eta, aginduen aurka daudela zure delituak eta bekatuak kontatzea ez da nire mezu nagusia hoietako batzuk aipatu nituen, jainkoaren ahalguztidunaren aurrean kokatzen zinetela zeure burua ikusarazteko, azken epaitegiak eta jarrerak Jeremia 41:14-18, lurreko giza aurpegi guztietan bizi da, bere sortzailearen borondateak eta aginduak bete behar ditu jainkoa errukitsua eta pazientziazkoa eta zigortzeko erreserbatua bada ere, denak ditu bere mugak. Haren haserrea piztu arte itxaroten zuen giza mota guztiak baina inork ezion arreta jarri, baizik eta ikusi gabeko motako bekatuak egiteari ekin genion. Pazientziari jaramonik egin gabe jainkoa alguztidunak Kristo aurreko 5500 urte baino gutxiago itxaron du eta Kristo ondoren 2000 urte. Baina giza arraza guztiak harri bihotzak. Dira, oraindik ere beren bihotza gogortzen mugitzen bere maitasuna eta errukia desafiatu zenuen. Mespretxuz, etxipenez, mespretxatuz eta utziz honeta zaratago, esan duzu inoiz ez dela existitzen. Bere tolerantzia egin zion, ikusi behar ez dagoen baina beste modu batean zeure jainkoa sortu zenuen zure ezagutza, jakinduria, aberastasuna eta arrakasta materialaren indarrez sinesten duzu, eta, altxatu zenuen, zureak jainkoa sortu zuen horrelako usteak satanasenetik eratorriak dira nortzuk dira delitu eta bekatu guztien irakasle nagusia gizartean errotuta dauden delitu eta bekatu guztien irakaslea bai. Deabruak zure nagusia dira, ba aldakizu nola deabrua erori zen zergatik erori zen zer don zuen eta oraindik egiten zuen eta azkenean badakizu zer galdu zuen betiko, irakurri jainkoaren hitza Biblia santutik Ezekiel 28, bere zigor mugatuak ezintuen inoiz damutu, hasieratik itxaron zuen arte, hasieratik gaur egun arte zigortu zigun, aita zigor erreserbatuta eta mugatuarekin galdutako bidetik, itzultzeko. Bere maitasunera itzultzeko bere maitasun eta graziarekin besarkatzen itxaroten zuen, inoiz ukatu eta esan ezenuen, eta orduan zure bizkorreko heriotzara joan zinen, aitzitik, zu deitzen ari, zara eta deabruari ere obeditzen diozu, beraz, azken zigorra eta sekula ikusi estena zu kontsumitzeko bidean dira sodomitak desagerrarazitako denbora baino askoz ere handiagoa izango da suntxipena. Suaren eragin elurraren aurpegitik desagertu egin ziren denbora pixka bat behartzen amaitzeko, sekula ez zuten agonizatu, denbora gutxian lurperatuta eta errautxetaraino errezituzten errespetuzko, heriotza da, inoiz ez zaizu emango, pixkanaka kontsumituko zara, heriotza eskatuz azken arnasa hartzeko pekatari nagusiak zarete eta ez duzu inoiz bekatu, horregatik, zure zigorra iraganeko zigorren gandik ezberdina da.
eraiki, duzun guztia galtzen duzu, metatu eta gurtzen duzun guztia, hautsa bihurtuko zaituzte zure aurrean suntxitzeko sortu zenituen zure makinak hiltzeko sortu zenituen ustezko etsaia izan behartzen nuen, baina benetako zentzuan, zure anaiak dira, eta bertan hiltzeko makinak beraiengana zuzendu ziren zure hiltzaile makinak izugarriak dira adibidez, laborategian pilatu zenuen virus hilgarria, nuklearra, neutroa, biologikoa, kimikoa, genetikoki diseinatua, delituen zuzeneko lekukoak dira gerraontziak, itsaspekoak, jetak, misilak, tankeak, artilleria, gurutzaldi misilak, suziriak, eta abar, zure tresna suntxitzaile guztiak suntxitzen dituzten instrumentuak izango dira zure kontra birarazi eta zapaltzen zaituzte, lurraren berotasuna asko handituko da, suaren itsasoa zizerditzeko planak formulatu, eta eztabaidatzeko, soluzio zientifikoak diseinatzeko eta diru kopuru izugarria bideratzeko aukera ematen duzu zure zientzialariek hainbeste ematen dute irtenbideak eta proiektuak izango liratekeela. Beren esanetan oinarrituta, oihartzuna duzu zure hedabide eta propaganda makinen sare zabal batekin hainbeste erabaki hartu eta gainditu dituzu, protokolo ugari sinatu dira, goraipatu eta gehiegi, esan zenuen bezala, Kyotoko protokoloak dioen bezala, karbono isuriak urratu zuen etxea berotzera aldatzera zoaz, gogoratu irtenbide. Zientifikoen ametsak amesgaizto bihurtuko direla, ezin duzu ezer egin. Zure buruzagidea bruak beti irakasten dizu eta eramango zaitu azken eriotzara eta ilusioetara isaila. 28, 329 isaila 5, 9:30. Modurik errazena Jainkoa alguztidunaren, nahiarekin belaunik atzea eta bihotzetik damutzea izan zen baina ez duzu hori egiten uste eta pentsatzen duzun bezala, hori egitea pentsamendu primitiboa da, eta ez duzu inoiz onartuko errealitatea. Egia zure etsaia da, oraindik sinesten duzu, Jainkoa alguztidunaren aurka eskuak zigortzen dituzu sortu duzun power batekin borroka zara, gogoan bat dela pentsatzen, hautematen, ratzionalizez, ona eman bertatik txarra, baina ahaztu egin zenuen, egia jakinda eta faltsua aukeratu zenuen iluna nahiago zenuen eta argia baztertu dioen ezureto aukeratu, hazi igrekoa hogu piluntasuna batekin. Berarekin bizi zinen eta arekin bizi zara oraindik. Bizimodu iluna puntu eta koma adulterioa, gezurra, hiltzea, mespretsua zaharra, lapurtzea, sortzea eta gurtzea zeure idolo jainkoa, eta abar, beraz, lurra ezin duzu eraman, gizakiaren historia osoan sekula ikusi gabeko arategia zara, beraz, zure gauza guztiak, zure bizitza beharrak, eta inguratzen zaituenak, zure aurka egingo dute ezer ez da aukituko eraiki duzun guztia errauts eta hauts bihurtuko da zuk zeuk eriotza erregutu dezazun. Zure buru nagusiak, deabruak prezioa ordainduko du ankerkeria, delitu eta bekatu hauengatik. Ingeniaritza egin zuen, zuzendu eta bere arau ilunen menpe jarri zaitu zure adin guztietan konfiantza izan zenuen, baina ez du ezertarako balio, infernura joango da, bere pareko delituen zerbitzura, atxilotua izango da, kateatuta, mende askotan zehar, azken epaiketa egin arte, azken epaiketaren aurretik, baina jakin behar duzu, denbora behar du askatzeko, baina laburregia da, eta erronka handiko, denbora, gure belaunaldia datorren eta nork nahi lukeen, eta eutsi beharko dio, baina gogortasunagatik jasan ezinatza, Jainkoa alguztidunak, labur egingo du, eta jasangarria izango da, eta azken aldian jarraituko du eta zeruak betiko hartuko ditu bere semeak, bestalde, infernuak bere akzioak betirako hartuko ditu isaia, 24, baina orain Jainkoaren esku zigorrak ez zaitu sekula arnastuko, zu arte irabazleak erabat kontsumituta daude eta lurraren aurpegi guztietatik izerdituta batean noa, garai hartan jendea, dantzatzen, konprometitua adulterioak, epe eta eziren esna, mozkor, inoiz ez dute uste beren bekatuak emaitza eriotza izango da noa bere bizitza aurrezteko ontzia, lehorreko sasoian eta, lehorrean, eraikitzen ari zelarik, barrez eta irainez egin zuten, naiz eta euria botatzen hasi zen, ura lepora heldu arte,
ez zuten inoiz aurkeztu eta damutu. Gauza bera gertatzen da gure garaian, delitua eta bekatuak egitean, beraiek baino, ehun aldiz handiagoa zara Jainkoaren aurrean, zu baino asko hobeto daude, beraz, epaitu beharko zenukeen denbora da ez duzu ies egiten ordaindu eta merezi duen prezioa ordaindu beharko duzu. Dagoeneko hasiak ziren sintomak poliki-poliki, hautsontzira itzuliko zara, eta bere epaia eramateko bidean da dagoeneko haserrea piztu da jada, beraz, itxaron, eta ikus ezazu emaitza Jainkoarekin, eta bere borondate eta aginduekin, eta hoiek kateatu, kendu eta suntxitu zenituen zure gobernu ankerraren azpian aritu zirenak aske eta askatuak izango dira. Zure aberastasun guztia eta metatutako aberastasunak heredatuko dituzte eraiki, duzun guztia balioko du lurra bizkarra bezain leuna izango da, Jainkoa alguztidunaren zerbitzari eta semeentzat goretxiak izango dira, eta eskerrak emanen dizkio bere alguztidun izenagatik, diotzetik zerbitzatuko diote, orain baino askoz ere gehiago maite dute eta bere egiazko epaia miresten dute haren argia eta grazia haren gainean isuri eta distira egingo dute haien zauriak sendatuko dira, erabat ahaztu arte, zuk, zure semeak, eta zuk eduki zenuen guztia, zure maisu ilunak eman zion guztia desagertuko da betirako, eta historia bihurtuko zara maia, aztekak, inkaak, Babilonia eta ahaztutako beste iragan batzuk bezala, balitekezuk suntxitzen ari zaren suntxipena aurre egiten saiatzea, eta hori eusten ahalegindu ere egin dezakezu baina ziur egon behar duzu, zure ahalegina ez da ezer izango eta utxik bihurtzen da, baliteke, itxarotea ere, hobeto etorriko zarela, itxaropenik ez baduzu YOU gaizkileak eta bekatari, etorkizunean ez, itxaropena ez egiteko, ez zenuke ona espero, ezer duzu dator, bertan dagoeneko erabaki du, egindako agatik ordaindu behar duzu eta oraindik egiten ez dago paserik, dagoeneko eskalatuta dago eta zigilatuta dago norbanako gisa, datozen infernutik, edo estatu gisa, komunitate gisa, domenu, gisa, kongregazio, gisa edo edozein modutan ies egiteko, ez da bakarra uzten hori da Jainkoaren aurrean belaunikatzeko, eta damutu bihotzetik eta zeure burua aurkeztu, bere borondate eta aginduengatik, aita santua, artzapezpikua, apezpikuak, errebeldeak, artzainak, elizen buruzagiak, ez xeikak, ez meskitak ezin salbatu zaitzaketen orbaitek esan dezakezunik, ni, nire eliza eta gure kongregazioa salbatuko zaitut. Gezurra da, nork ez dizu sekula salbatzen haren otoitza usain gorrotoa da, Jainkoa alguztidunaren aurrean beraz, inork ez dizu aurrezten gogoratu berriro ere salbatzeko modu bakarra, Jainko, alguztidunaren nahiak, eta aginduak entregatzea da elizako buru naizela esaten duen edo artzain gisa deitzen duen guztiak, ikus dezala bere burua zigorra, zigorra baino zazpi aldiz handiagoa izango da Isaia 18. Gaur egun, lekuko gisa, eliza, kongregazio, meskita, hainbeste fede mota daude, guztiak deabruaren zerbitzura daude, ez Jainkoa alguztiduna nola egin zezaketen aurre datozen ondamenei inor, Jainkoaren gizona izan ezik, urrengo sute uoldeak bakarrik pasatu ahal izan zituen bere grazia eta maitasunaren pean dagoen pertsona oro dago jadanik Jainkoa alguztidunaren izenarekin identifikatuta. Zigilatuta eta sinatuta, uate berra saldura eta olatuak suzko dator, segurua izango zuen, eta bizirik bere maiteak guztiekin horretarako, lekuko izango zara, bekataria eta primen sortzailea zure zigorra betetzen duzunean, besteek, Jainkoa alguztidunak bedeinkatuak direnak, ikusiko zaituzte, bere maitasun eta graziaz babestuta, Etiopia nire herrialde, pobreak, teuado ortodoxoak, nire benetako eta maitatua den fedea, berpiztuko dira eta eguzkia bezala distira egingo dute gure aita jaungoikoa, gure aita, izango da gurean, gure herrian, gure amak Birgin Marri besarkatuko du, bere seme alabak, bere amarekin esku maitearekin, munduko txoko guztietan biziren San Gabriel, San Miguel eta gure aitaren aingeru maiteak distira egingo, digute eta zainduko gaituzte gure aita alguztiduna.
Begiak eta belarriak beti gaude gainean hor egongo da gure aurka Etiopia distiratsu batean, bere maitasunaz eta graziaz gozatuko dugu, lurraren aurpegi guztietan bizi direnak, nazio gisa, gizabanako gisa, estatu gisa edo teua do, ortodoxoan sinetsi eta benetan sinetsi zuten estatua bezala, lekua izango dute hemen Etiopian. Biziko dira eta jainkoaren ahal guztidunaren grazia izango dute eta nahi duten guztia izango dute. Gure, anai arreba maiteak dira hoiek edukitzeaz gozatzen dugu, maitasunarekin besarkatzen ditugu eta elkarrekin batera, maite dugun aita ahal guztidunaren izena goraipatuko dugu aukera bakarra edukitzea, edozein nazio, eta edozein estatu, eta baita kongregazioa ere, zuetako bakoitzak ikusiko du argia, hala eta guztiz ere, jainkoa alguztidunaren gidaritza espirituala onartzen duzu eta aurkeztu beharko dute, Etiopia gobernatzeko, non jainkoaren alguztidunaren nahiak eta aginduak, udaberriko ura bezala isurtzen diren, eta, gainera, argiak distira egiten du eta arima guztiak sendatzen ditu bihotzetik onartzen eta betetzen baduzu soilik, eta alguztidun jainkoaren alguztidunaren argiaren legearen arabera, nire herrialde bedeinkatuan seguru egongo da zure bakea eta harmonia irabaziko dituzu ala ezpada, ari zaren joan den ikusteko eta ziur egon beharko duzu, ordainduko duzula gogoratu inorrez, lurrean gorde egingo da esango dut, egon ziur, begzoa zen, eta negar egingo duzu, osoz malkoak etxipenez saiatu ahal izango duzu, entzun behar, bira onartuko, eta, aldi berean, bizirik irauteko damua denbora igaro ondoren, inor edo ezer ezaizu salbatzera etorriko ziur egon beharko zenuke, jainkoa alguztidunaren epaia da argi azken ordena, aurreko potentziak, herri industrializatuak, herrialde garatuak, dena daukazu, zure agindupean, eman, dezakezu, har dezakezu, hiltzen dezakezu eta kendu edo gehi dezakezu, edozein estatu, pobreak direnak eta zure zerbitzariak, hoien gainean nahi duzuna egiten duzu, haien jainkoaren beldur delako, Babilonia usakoma eta bere semeak, Ebe, Asia, Ele Amerika, Afrika eta Australiakoma denako hietako zure kontrolpean daude Babilonia ebaien jainkoa zara obeditzen dizute, eta egiteko agintzen dizuten guztia egiten dute, nire, herrialdean, gure gobernua egiten ari da, beste estatu batzuen antzera, zure agindupean gure deituriko egoera zerbitzu osorakoa da, zure interes eta eskaera guztientzat ezagutzen alduzu Etiopia, berari aipatzen diozuna, Gosearen adibide gisa, denek ezagutzen zuten izena, Gose den jendea, egia da, zure urteko estatistiketan, izenarekin, pobrezia kaltetutako nazioa aipatzen dugula zure, aberastasunak, ezagutzak, zure nortasun eta botere politikoak, zure industriak, figura espiritual deiturikoak eta giza arraza guztiek, errespetu eta ospe guztionek, lortu zenuen errespetuak, jainkoa zarela sentiarazi zintuen hau jainkoa alguztidunaren aurrean eginez, bere haserrea piztu zenuen Isaia, 2:6-22 PALSM, 12:12, 12:13, 16:22, PALSM, 18, 19, lotxa sentiarazteko, inoiz aukeratu ez dituzun eta sekula ikusi, ez dituzun gizakiak aukeratu zituen estatu gisa, ez zuen inoiz aukeratu Babilonia ebkoma baizik eta aukeratu zuen, Gose herrien herrialdea, zeinak, inoiz, eta inoiz estatu gisa ikusten duen, Etiopia aukeratu zuen, bere erregealdiko toki izateko, gobernatu, gidatu, besarkatu, aberastu eta bere argia eta grazia ematen die, osasun eta aberastasun ugariekin hau da, egingo du, izan ere, nork, betetzen zituen eta belauniko ziren, bere borondate eta aginduak direla eta laster gertatuko, dela ikusiko duzu, bizirauteko zoritxarra baduzu giza arraza bakoitza bere egiazkotasunaren arabera epaitzen da, bere adeitasunean, adeitasunean, zintzotasunean eta hautsitako bihotzetan, aterpea duen edozein fedetan edo, erlijioan, jainkoa alguztidunak ikusiko du eta salbatzen du, egiazko bidea erakusten dio, Satanasen zurrumurruak eta bere morroiak askatzen ditu benetako pertsona zintzo batek ez du kezkatu behar,
behar, eta konfiantza izan behar du. Jainkoa alguztidunaren esku gordetzeko ez da desagertzen, ordaindu behar duten prezioa ordainduko duten bekatari, gaizkile, sodomia, gai, lesbianekin, adulterioekin, gezurrekin eta hiltzaileekin. Zigorra larria izango da, batez dutenentzat. Koma norbere borondateak eta komandoak dakit jainkoaren hitzak predikatzen dituztenak, inoiz ezagutzen ez dutenak, horren erantzule gehienak dira, ausartki interpretatzen dutelako, nahi luketen modua. Beraz, koma beldur dira bekatua ezagutzeaz, bere hitz sakratuak baztertu zori ordainduko dute, ikusi gabeko prezio altuarekin jende guztia epaituko da, bere egintzen arabera, ez bere hitzetan oinarrituta. Berez ezagutzen dutenak, ausartak dira, bere hitzak aldatu, ezabatu, gehitu eta kentzituzten, itxuek beren ezagutza mundialekiko tolestuta ez zuten sekula errespetatuaren hitz sakratuak beraz, ordainduko dute, beren arribiotzaren arabera bere hitzak irakastea eta elizan zerbitzua, ematea ikusten dute, lan errutina gisa, beren zentzuan egiten da, beren sabelak elikatzeko jainkoa zerbitzatzen dute, beren munduko borondateen eta interesen mesedetan 34 ezkiel, nola alderatu, gaur egungo gizon espiritualak, Elias bezalako izar distiratsuekin Abraham, Moises, Jon, Mateu, Markos eta abar, nola lurrean jar liteke gure garaiak aita santuak, gotzainak, kardinalak, predikariak, iraganeko egiazko gudari dotore, dedikatu eta espiritualaren zapatetan, sodomiten sasoidik okerrenean garai hartan jaio izan nahi nuke, eta hobe izango zen, ez sortzea, ireki itzazu begiak eta belarriak eta irakurri arretaz sodomiten, jainkoa alguztidunaren epaia ezer berririk ez da lortuko, ebakimezu zehatz eta erabaki honen ondoren, zure bidea eskalatu, neurtu, pantailatu eta epaitzeko bidean da, zure egintzen arabera neurtu, pisatu eta sakonki neurtuko zara, ez hitz egiten, duzunagatik, baizik eta buruak eta bihotzak esaten dutenagatik egindakoari jarraituz eta damutuz egin eta oinarritzat hartuz, zure zigor gogorra jasan eta onartuko duzu, lurreko aurpegi guztiak, bai lurra, bai ozeanoak ez dira aterpe segurua, egin, dezakezun gauza bakarra da zure burua epaitzea eta ematea, eta ondorengo erabakia onartzea almigti jainkoa distira, Etiopiako mendietan, eta onte inguruko eskualdetan, marratxoa, bera, gure jainkoa alguztuna Etiopian menderatzen da Etiopiako bere tronua jarri zuen bere zerbitzari maiteak eta semeak Samuel, 2:10 Romanak, 1:16-12 ezkiel, 7, bedeinkatuak izango dira, eta bere borondateak eta aginduak betetzen ditu bere ardiak lurre mankorrean gorde, babestu eta elikatuko dituzte distira egiten du, bere zerbitzari eta, semeen gainean, eta beti mihiztatzen, ditu, bere grazia amaigabearekin haiek ukitzea bezain beste da, baita bere begiak ukitzea ere bere zerbitzariak ukitzeko uste duen edon horrezabatuko da, zure nahia gauzatu aurretik, onartu ezean, eta bere semeak eta morroiak bete, zure gobernari espiritualak eta orokorrak direnez, ez duzu alternatibarik eta lurrean bizitzeko, tokirik, bakean eta harmonian beti izango duzu sufritzen, ikusezin ondamendiak, suntxipena, batez ANDA laber, ondorioz sebertetza zure zigor, zeure burua gorroto izango duzu, laster egingo da hori ez da denborarik falta, dena prest dago, eta ekintza laster segituko da jainkoa alguztidun gudari guztiak alerta jartzen dira eta kokatzen dira. Nonai zure ateen aurrean, itxaroten ari dira dagoeneko, gure aitaren azkenean, marratxoa, zigortuak izan daitezen, mezu hau entzun eta irakurtzea bezain berdina da, haien heriotza agindua onartuz lurrak berotzen jarraituko du, zure galera prozesua ikusi arte, zikloiak, tsunamiak, lurrikarak, sumendiak, ekaitz hilgarriak, uolde zoragarriak, diru hilgarriak, orain ikusten duzuna baino mila aldiz handiagoa izango da orain ikusten ari zaren hori suntxipen hilgarrien sintomak dira, horren ondoan datozenak, lurraren aurpegitik desagertu egingo da ebetako gobernari orokorra,
Gizakia gutxiago bihurtu zaituen azuk estatu, gobernu, sinesten eta gurtzen dituzue, Amerika Babiloniaren, lorpen kulturalak, ekonomikoak, teknologikoak eta industrialak, jainkoak bedeinkatzen dituen moduan, baina ez da, bedeinkazio bat izango zen, bizi izan balitz, borondateekin eta jainkoa alguztidunaren aginduak, baina horren ordez, bere tresna suntsitzailea bihurtu zuen egindako lorpen eta garapen ezarro, jainkoa alguztidunaren aurka egon zen, eta gainerako mundua egin zuen, bere suite jarraitu zuen, mundu osoari irakatsi zion, adulterioa, bere forma ikusi gabe, Amerikak esaten duen bitartean, errespetatzen eta betetzen duzue, baina inoiz ez duzu hori egiten jainkoa alguztidunaren hitz. Borondate eta aginduei zure jainkoa Amerika da, eta bere aliatuak, zure jainkoa musulmanak dira, eta olioa berastasuna zure jainkoa da giar sendoak dituzten estatu hoiek, hori ukatuko alduzu, lortu diren lorpen teknologikoak eta metatutako aberastasuna, eraikitako makina suntsitzaileak urtzeko guren estatua dira zure jainkoak dira, beraz, aurreztu diezazuke demokrazia eta, konstituzioa, Amerika Babilonia zuk eman zizkizun gobernu eta administrazio egiturak, harengandik kopiatuta, zuek guztiak Amerika, Babiloniaren agindupean daude, bere zerbitzaria zara agintzen duen edonorentzat, eta zuk esaten duzunean, lankidetzan aritzen zara, eskuz esku mugitzen zarela beraz, arekin ere desagertuko zara, gaur egun emakume bakoitza dago, iaia satanen zerbitzura zinema industria, sexuaren industria, zuzeneko lekukoak dira gaur egun emakumeak bizi dira, gorputza saltzen, adulterioa bizi modua, da, eta zibilizazio seinale, dirua irabazteko metodoa da, bizitzeko modu hoiek guztiak Babilonia Eb eskolatik etorri ziren emakumeak gure garaiko bekatariak, dira, gizaki oro bultzatzen dute, adulterioa egitera, egun argian, ibiltzen dira kaleetan erabat biluzik, gizonak adulterioak erakarri nahian eguneroko eszenatokiak dira, munduko leku guztietan, ikusi gabeko zigorrekin ordainduko dute delitu eta bekatu hoien guztien maisua Babiloniana ebetan bizi da, agindu, gobernatu, zuzendu, birrindu, eskuineko gauza guztiak suntsitzen ditu, horrek, gizakien arraza salbatzen du jainkoa alguztidunaren legeak beti planifikatu, gauzatu, ezabatu eta suntsitu nahi ditu, mundu osoan distira egiten duena giza arraza guztiak, jainkoa eta bere legea alde batera utzita eta zuzen joan direla uste zutenetara joan dira ezkiel amairu, deituriko estatu boteretsu guztiek eta beraien, zorterik onenak, lasterketak, komunitateak, domenuak, kongregazioak, fede mota guztiak eta beren erakundeak, denak, bizkarra eman eta jainkoaren ahal guztiaren itzen aurka agertu ziren, guztiak beren nahien arabera joan dira, zeinetan aukeratu duten, iluntasuna beren bizitzeko modua eta, iluntasunaren arauak, beren jainko gisa esan nahi du egunero, zure bizitza, bekatuak eta delituak betetzen dira zure kezka guztiak gertatuko dira eta betirako infernura eramango zaitu. Espero zuena baino okerragoa izango da zure krisi ekonomikoa krisi bat lohon bestea agertzen denean, ez duzu arnasa hartzeko denborarik izango elikagaien krisiak aurrera egingo du. Okerragoa izango da, zure zientzialariek diotenez, ekoizpenak gora egin behar du, ez da igoerarik, nola igoko litzateke agintzen aldute, koma eguraldia ez dutearen aldekoa egin, landareak azten badirudi beren burua egiten dutela, jainkoa bezala ezer ez da egia, zure itxaropenak utxik daude elementu horri eusteko, egin duzuen guztia, zerumarrak, zuk eraiki dituzun ontziak eta zuk sortutako, gerrarako makinak, guztiak desagertu egingo dira, haiekin eramango zaituzte erronka egin zenuen, jainkoa alguztiduna, 7500 urte baino gutxiagotan, orain iritsi da, denbora amaitu da. Sakatu zenuen guztia eta suntsitzera bultzatu zenuen guztia egiaztatu behar da lurra gure planeta, lehen bezala osasuntsuagoa izan behar da jainkoa alguztidunaren esku errukitsuak eta zigortuak, tratatu behar ditu bizileku izan behar, du,
gizaki guztientzako bizi zirenak eta oraindik bizi zirenak, ahal guztidun jainkoaren aiak eta aginduak errespetatuz eta betetzen harmoniaz naturarekin eta habitat guztiekin. Ekialdeko urruneko herrialdeak, Hindi, China, Birmania, Nepal, Bangladesh, Vietnam eta Tailandia, bezala, nazio guzti hau gurtzen dute, eskuz egindako harriak, estatuak, behiak bezalako animaliak, guztiz gurtzen dute, jainkoak animaliak eta harriak sortu zituen, horregatik, neurria larriagoa da, pertsona hoiek horrela desagertuko badira, nargiz zikloiak egin zuen bezala, eta horrela jarraituz gero, zein izango da zure datozen patua baina egia jakin behar duzu, hainbeste aldiz, jende, zigortu eta zigortzaile hoiek ordua da, hau da, zeure burua ikusi behar duzu, ez haiek zigortutako jendeak oma baina zeure burua ikusi, ikusten dituzunak, jadanik hasiak dira, jainkoa alguztidunaren esku zigortzaileak probatzen baina zurea izango da, imaginaziotik harago, lehen mezua ezkutatzen, saiatu zinen bezala, zeinetan, bidali dizut, guztiei, badakit, berriro ere azken mezu hau ezkutatzen saiatuko zara edo antz dezakezu ziur nago, ez diozu sekula azalduko, zure herriari, gobernatzen duzu eta itxua tolesten duzu jendea, segurtasun nazionalaren eta kezkaren aitzakiaz zure herriaren gobernari zareten guztioi mezuak ezkutatzen, baztertzen, barre egiten, historiaren, arabera, zure eskuetan agertzen zena, hoiek guztiak, egiten dituzu, zeren, inoiz eta inoiz ez duzu jainkoaren hitzetan sinetsi, baina ziur egon behartzara, esnatuko zara, heriotzak zurekin lo egiten duenean eta betirako eramango zaituena, ziur nago, zure arrokeriagatik eta arrizko bihotzagatik, ez duzu pentsatzen, zeure buruari, jainkoa alguztidunari emateko beharrean, probatu duzue aurretik eta oraindik egiten ari zaren bidea, berotze globala, kezkatuta zaude, okerragoa izango da, bereziki, G8 estatu deitzen direnek, beren egoeretan zer gertatzen den ikusiko dute, hoiek kontsumitzen dituzten su infernuak ziurtatuko ditu, biziraungo dutenak, datozen suntxik eta hilgarriak, gutxi izango dira, eta kanporatuta geratuko direnak oso ugariak dira, beren kopuru orokorretan adulterio garaia desagertuko da, arekin bizi direnekin, eta horrekin hil behar da, datozen, hondamendi hilgarriei aurre egiten saiatzeko modua dela eta, ezin duzu hori geldiaraztea eragotzi esan dizut, gauza nagusiak, ez guztiak, baina prozesuan ulertuko duzu, hobe izango da, azaltzeko, herritarrei azaltzea, ezkutatzen baduzu, lehen, egin zenuen bezala, ez dizut traba egin, probatu dezakezu eta ziur egon behar duzu ordainduko duzula ditut nire mezua amaitu, besterik gabe, hartu aholku hau, eta egin horren arabera, lehen eman mezu honen kopia, interesa duten guztiei, eta uste baduzu, hori jakin behar du bigarren itzulezazu, edozein hizkuntzatan, nahi duzun, banatu behar dela hirugarren mezu hau, banatu ezkero, it jainkoaren, borondateak eta aginduak zerbitzatu, beraz, ez dira inoiz iluntasuna ezkerretik baliokidea da, hau da zure bermea ondo egiten baduzu, trukea egingo kontuz, errukia ikus daiteke, laugarren mezu hau banatzen, duzunean, baliteke oztopo batzuk bete behar izatea, baina ez kezkatu eta ez ezazu arreta jarri, baina egin agindu bezala oztopo direnak ez dira inoiz galduko, zigorrik eragin gabe, bostgarren pertsona orok du eskubidea, naiz eta ez irakurri, edo kritika egin dezake, edo iraina egin dezakeen edo ez esaten dizut, ez dituzu sekula ikusiko, orain seigarren egoera negatiboak egingo dituzten nazio guztietako gobernuak eta erakundeak, eta eutsi nahian, mezua, banaketatik, ziurtatzen dizuet, ez aie errukirik emango, zazoigarren gobernu oro behartuta egongo da, mezu hau esatera, herritar guztiei, baina hori egitera joango dira, ondoren, nolabaiteko zigorra jasan badute arriskua ekiditen dutenek, eta argi uzten dute, jendeari, pertsona egiazkoak, arduratsuak eta egiazkoak dira, 8. azaldutako guztia, mezu honetan, egingo da,
eta ez da ezer gelditzen. 9. Salbatzen saiatu behar duzu, anaia, arreba, ama, aita, lagunak eta senideak igrekoa umust besteei kontatu dute, ezagutzen duzun bezala, beste batzuk ere ezagutu izan behar du, 10. Denbora ez da geratzen, it dagoeneko irekida beraz, ez izan zalantzarik, uste duzuen guztioi, zure kezkatuak. Direla 11. Mezu guztiak entzun eta irakurri duten guztiei dagokio aukeratzea, hori da bide ilunena edo argiaren bidea, eta bizitza edo heriotza, aukera biak batera doaz, bere eskuak zuetako bakoitzak erabaki beharko, du, datozen egunak, aukeratuz, txarrak eta onak 12. Jende guztiak, bere ahalegina egin zuen, besteei jakinarazteko, egin du bere bete beharra, eta ordainduko du, Jainkoa alguztidunak, 13. Zerbitzari fidagarriak gara eta Jainkoa alguztidunaren semeak bere mezulariak eta bozera maileak gara, ere bertan ditugu eskubidea dute, bere mezua helarazi, giza arrazak da 14. Orrialde bakoitzean, ohar bat izango duzu, eta irakurri behar duzu oin ohar guztiak aipatzen dira, Jainkoa alguztidunaren Biblia santuaren, 15. Mundua, oro har, Jainkoa alguztidunaren hitzak direla epaituko da, hau da, ezagutzen duzun Biblia santua, 7500 urte baino gutxiagotan, 16. Ez da nahi duzun moduan aldatu, ezabatu, ken eta interpretatu zenuen Biblia santua baina erreferentzia bati dagozkion Biblia bakarrak teteuado Biblia ortodoxo santua da, hori, 10 idatzita dago beraz. Nahi duzun hizkuntzara itzul dezakezu 10 ere egiten semanila adu deitzen diogu. 17. Naiz eta beste Biblia santuaken, aldatu eta aldatu egiten da, hasierako erreferentziatzat erabili ditzakezu, baina iragazi eta atera Jainkoa alguztidunaren egiazko hitzarekin. Da hobea, erreferentzia den esmanila ad Biblia santua Etiopiarrak ofteuado ortodoxoen eliza eskura, 10. 18. 10 editatutako mezuan, idatzi dut, mezua zehatz mehatz, beraz, ezin duzu itzuli da, eta guztiak zehazten mezuak edukien lor daiteke, eta erabat ahal izango informatuta, 2000ko, maiatzako 27, Etiopiako egutegia eskerrik asko Jainkoa alguztidunarengatik bere izen sakratua goraipatzen dugu, gure aita, Sortzailea eta jaun salbatzailea bere egiazko konfiantzarekin egon dadin, aurrentzako puntu eta koma egia ez dakienarentzat, deabruak tolestuta itxuak, eta bihotz onekoa, zintzoa eta bihotza hautsia dutenena, aita maite dut Jainkoa alguztidunak salbatu ditzala zintzotasun izugarriarekin, Jainkoa alguztidunaren zerbitzari gaizto batetik, Erromakoak, 1:14, 12:16. 30:11-34 Isaia, 40:6-8b erabakia, 7 arazoak, 6:26-35 Isaia 40:17, 11:13 zerbitzu bat, zuetako edozeinek mezu hau irakurtzen, duzunean kezka asko bete ditzakezu, ona dela diot baina zure kezka, Jainko maiteari otoitza, baraua eta damutuza maitu behar da edozein fedetan zaude, eta edonondik bizi zara, edozein dela ere, izan zaitez, eskatu bere bihotz eta arimatik bere eskuzabal eskua.